Sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-999 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, naiz irratia. Laure zain zure negarrak lurra ondu dezake. Iriko txoko guztiak urez bete arte. Malkoek gainera eroritakoek esan didate. Loreak argirik gabe ito daitezke. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Lara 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 la, lara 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 la, lara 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 la, lara. Kaleak jendez beteak ezin dira loratu. Euriak hazi guztiak eramaten baititu. Bidea ezin gelditu. Sustraiek urputzuetan ezin dute errotu. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Lara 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 la, lara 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 la, lara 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 la, lara. Lara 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 la, lara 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 la, lara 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 la, lara. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Lorerik gabe galduta gaude. Lorerik gabe galduta gaude. Lorerik gabe. Goizeko 7 eta 51 minutu joko dute segundu gutxi barru eta hemen jarraitzen dugu informazioaren ariaren lehenengo edizioan, baina orain tarte informalago bat hartuko dugu Iraia Kambra eta Egoi Belategirekin batera. Egunon. Egunon.
Bueno, ostirala, zer modu zaudete? Bueno, hostia, izan da pozik ez? Gogotsu astea bukatzeko. Hotz ez hori bai. Bai. Zuk ireien nola topatu duzu errepidea, torre zarenean? Trafiko asko, baina ondo. Panetean izenean, elurpusti egiten zuen errendean, eta ostras, tarteka... Arriskutsu bai. Bai, eta tarteka izotz pixkat bat zeuden, horra putzutan eta baina bueno, dana ongi. Kondu zibili errepidetan besadez. Hori da. Bai, mendate batzuk dagoeneko itxita daude, ez dakit, nik bintzat sentsazio badut, iritsi zaigula negua de golpe, horrela plast. Bai, gainera gaur goizean nire izpa Gasteizen bizi da eta gaur goizean bidali du bideo bat elurra egiten duela. Bai? Beraz. Txuritu du? Ez, oraingoz bintzat ez, baina, zerura egin du bideoa eta elurra ikusten zen. Alere uste dut, bintzat eguerdir arte edo dezente botako dula. Bai. Bueno, klaserik ez dute izango orduan, Gasteizen. Berak ez dauka eskusa hundirik, unibertsitatea dauka zebrabidea pasa eta hor. Así que bai, Jumarko. Bai, bueno. Zorte hon Gasteizen bizi diren guztiei. Bueno, Gasteizen, Iruñan ere esango bai, Nafarroan, orokorrean, bai, Nafarra zurituta dago. Bueno, Nafarrako zona batzuk. Tegite gaurre egunkariak ikusi dituzuen. Ez, orain. Egia esan, ez, neko alan eduki dut orain arte. Baina, bueno, atza arratsaldean sekula botatzen gaitzen dagoeneko belaguan. Eta alerta laranja, ez, uste dut Nafarroan ez areta dago lagun osoan zehar. Horia, uste dut. Horia. Bai. Bueno, eguraldi kontuak utziko ditugu alde batera, datorrela guk hemen jarraitu beharko dugulako, beraz, horretxek kontuak egoi, nazioartera garamatzazu. Bai, bueno, nazioartea, kirola, magia beltza ere nola baitu ukituko ditugu guztiak tartean, ez izet gezurrik esango, aste osoa, ez dugu, bueno, saio bereziak tarteko eta bar, ez ditugu aste honetan hainbat tertulia eduki, eta aste osoa daramat honen inguruan hitz egiteko nahian. Pentsatze dut ez, baina jarraitu dituzue munduko futbol txapelketan sartzeko errepeskak izaten dira, bakizu azkeneko aukera baten gixara, eta ematen dira federazio ezberdinean barnean, demagun erabakitzeko azken postuak. Pentsatzen dut ez dituzela asko jarraitu, normala da, nik ere ez. Esat highlights batzuk eta bar ikusi ditut, bueno, aipatzea adibidez, Haitik lortu duela txartela sartzeko mundialean, Haiti, Amerikako herrialderik pobrena, bueno, sekulakoa jasaten ari direna, esango nuke estatua bera sortu zenetik, eta kriston antolatu herrialdean, oso unkigarria izan da beraientzako, ez, egoera latza bizitere, gaina jokalaren bideo bat zabaldu da, aipatzen zutela, bueno, gure jendeak ez dauka ezer, baina gu gaituz, saia gaitezen sikiera tarte batez jende hau zoriontxo egiten, baina gaur ez dute Haitiren inguruan hitz egingo, baizik eta Afrikara goazela kontua da, Nigeriako futbol selekzioko hautatzaile Erik Shelek, Kongoko Errepublika Demokratikoko selekzioari budua egitea egotzi diola 2026ko munduko txapelketatik kanpo uzteko. Penaltietan erabaki zen pasadan igandeko errepeska hori, Afrikako Futbol Konfederazioaren ordezkari gisa munduko barkatu txapelketara joango zen azken herrialdea erabakitzeko. Kirol ikuspegitik ez usteko handi izan da, Kongoko Errepublika Demokratikoak munduko txapelketarako txartela lortu izana, are gehiago, Nigeria Afrikako potentzietako bat kanpoan utzi duela aintzat hartuta, baina partida hartan gertaturikoak lagunok kirol esparrua gainditu du eta gizarte tribalen ohiturak kirol profesionalean eduki beharreko paperaz hausnarketa egitera eramaten gaitu. Tira 80. minutura bat eta batekoarekin heldu ostean eta luzapenean gol berririk sartu gabe 2026ko munduko txapelketarako azken txartela afrikarra penaltietan zehaztuko zen. Tira, Kongok azken penaltia sartu eta sailkapena ospatzen hasi eta berehala Kongoko hautatzaile taldearen kontra egin zuen oso haserre eta indarkeriz Erik Chele Nigeriako entrenatzaileak. Bere lankidek geldiarazi behar izan zuten. A guy of Congo did some voodoo. Every time. Argiki mintzatu zen edabideen aurrean Chele, Kongoko selekzioko hainbat kide penaltietan zehar budua egiten ikusi zituen antza denez makil batekin aldez aurretik bedenkatutako likido bat jaurtitzen.
Txeiek ez du esan buduaren ondorioz kanpoan gelditu direnik, baizik eta oso urduri jarri zuela jarrera horrek eta eragina izan zuela akaso bere atezainaren gang. Baina polemika piztu da bi estatuetan, Nigeriarrek argi duten, neurriren bat hartu beharko litzatekela Kongo zigortzeko, Kongon berriz, budua erabili duten ukatu gabe, zilegia dela defendatzen dute, eta futbolean halako sinismen eta jarduerei bide eman behar zaiela. Azken ordukoa da, Nigeriako hautatzaileak azkenean barkamen eskatu duela, bere jarreragatik, baina oraindik berretxita budua futbol zeretatik kanpo geratu beharko litzatekela, eta hause da nire gaurko eztabaida, zuek zer diozuen? Niri ez zaitain, arrotza bai, guk agian hemen ez dugulako budua impresionante, baina egia da Afrikako lurralde askotan eta bai ego, bitu, munduko egoaldean. Dislexika naiz egoalde eta iparraldearekin, zer dago goian eta zer behan? Egoaldea beran. Vale. Bueno, eta hori ere ez da bai da bada, nork erabaki du iparraldea goian egon bardula eta egoaldea peian egon bardula. Bueno, baina hoi. Bai, baina oinarritzen baldin bagara kontsentsu zientifikoan, bai, horrela da. Bai, vale. Afrikan eta Ego Ameriketan budua behintzat lurralde batzuetan oso presente dagoen zerbait da. Orduan, bueno, ez dakit katalogatu dezakegun hori aitzaki moduan edo katalogatu dezakegun, benetan bizi izan dituen sentsazio bezala. Argi dagoena da ezin dugula, inoiz ez afrogatuko ez, eraginik izan ote zuen edo ez, baina ez dakitera ez nola ikuste duzu. Budua bai, budua ez, kirol esparruan, budua bai, budua ez bizitzan. Nien ez inor hori aukeratzeko, baina esango dut, ez dakit egiten dutenak fisikoki edo, ez dakit, espiritualki eragin bat balin badu, beraien alde. Horrez dago, balin bada fisikoki ez dakit mehatxu bat dagoela edo violentzia sartzen dutela, hor ja, bale ez, baina... Bide ikusten baduzu, bi dira, zehazki Kongoko hautatzaile taldean daudenak, bat dago alako oimakil batekin talikido moduko bat botatzen, eta beste aiaia trantze batean dago, horrela ez dakit zer tipua egiten, eta... Ez dakit, nahi ongi iruditzen zait, baina... Nire ere, hori da, beraien kartak erabiltzea. Hori da, baina baita ere uler dezaket Nigeriakoen aserrea, ze beraiek ere horretan sinetxiko dute, eta agian beraientzako horrelako gauzat sartzea, ez dakit. Iruditzen zait, eztabaida mamitsua dela, baina ekarriko nituzke ere horrelako jarduerak Euskal Herrira. Kirolean edo beste gauza batzuetan barkatu zalo harin gutziko dizut, baina pentsatu dudana da, pixkat, demagun atletik aurten Championsan dabiler, eta oso gaizki ibili ere, uste, astunetan, Sporting Lisboaren aurka jokatu behar dutela ezakit etxean ez kanpoan. Bueno, urrengo partida etxean daukatena, nik proposatuko nuke Afrikarrek budua erabiltzen duten bezala, atletikak egin dezake, edo zein euskal taldek, kanpoko talden kontra, gure artean ez ezagun alakorek egin, baina txalaparta bat jartzea tezainaren atzean. Eta 80 minutuz, esango dizut hori bai dela, hor bai ikustiko nuke, kejatzea izango zutenik. Zazkenean, soinuak eta hotxak despistatu egiten dizu. Desberdin ikusten. Orduan albokak. Bueno, ez dakit zer dan txarragoa. Dena dela, budua magia beltza da, ez? Ez dakit, nik propio budua asko ez dakit, santeriaz Kuban dezente entzun dut. Tokiaren arabera gauza bat edo beste badak. Gertatzen da guk buduarekin daukagun irudi kolektibori dela batez ere Haitin egindako budu moto bat. Eta dagoeneko Haitira heldutakoa hainbat budu edo hainbat magia tradizionalen arteko nahasketa bat izan zen. Etzaten da betiko budua bakizuen papintxo eduki eta pintxatzea. Me hor adibidez, New Orleansen eta ere budua zer egoi? Ez bide batez, Kuban oparitu zeutela horrelako panpintxo bat. Bai, baina gainean ziur nago zera maldizio bat daukagun madariketuta gaudela. Ze kontua da zela neska bat panpinak egiten zitunak kalean oso jatorra baina oso astuna. Eta alako batean, egun baten esan zigun, bai, bueno, etor zaitezte nire etxera gauzak erakusteko, eta pentsatot bidatez baitere saltzeko, eta eman zigun alako panpintxo bat. Kontua da, esan genuela, bai, urrengo gunean ikusten baldin bazaitugu zurekin joango gara etxera, baina neskaneiko astuna zen, eta urrengo gunean ikusten pixkat urrun, eta esan guen, guazen beste kale batetik bestera, neska honekin etxera jun barko dugu. Kontua da ikusi gintuela eta jarraitu gintuela hostalera arte, eta ez zitzaion bat ere gustatu, orduan. Ostras, barduan berba da bai. Bai, izan daiteke.
Bueno, hori, esatera nindoana. Nik behintzat daukaten iruditegia da budua magia beltza. Orduan budua kirolean bai edo ez, ni ezkoaren kontrakoa. Eta agian beraiek budua erabili duten bezala Euskal Herrian Euskal Taldeek dopina erabiltzen dute, ez? Hori da. Izan daiteke parekoa. Karo, kontua da ez dela doping fisiko bat, baina nola frogatzen duzu, ez? Ezin da frogatu, hori da gauza. Bueno, ezin da frogatu zientifikoki. Baina Afrikarrekak egitzakete budu behatzaileak. Izango dituzte beraien metodoak ere. Seguro baiet. Bai, interesgarria, Egoi ekarri duzu. Gaia, bialdu bideoa ikusi nahi dute egin, orain intrigarekin gelditu nahi. Gero bialiko dizut, baina oso nada, ze gaina, Kongokoak ikusten dira bakarrik hor tartetxo baten, baina bai ikusten duena da nora Nigeriako entrenan, benetan sinesten du, eta badi joan zutena borrokatzera besteekin. Edo zen kasutan, zorionak Kongoko Errepublika Demokratikoaren selekzioari, eta mesedez eraman dezatela budua mundialera baita. Mesedez. Baina, karo, hor azten baldin baga oiturekin, eta hori esango ez du, haze aurreritzia, baina ez dakit, karo, bakoitzak bera eramaten azten baldin bada, estatu batuak zer eramango ditu? Armak? Karo. Ez begira, baina hor, esan duzunean txalapartarena, esango dut, orain dela aste batzuk izan nintzen eskubaloiko nesken partida bat ikusten, eta kanpokoek edozein jokaldi egiten zuten bakoitzean, bomboarekin eta txarangarekin sekulako hotxa ateratzen zuten. Eta horri inorrek ez zuen ez dara esan. Hori egin badaiteke, nahikoa da hain zintzoak izatearekin. Jokaditzagun, esan bezala, gure kartak ere. Bai, baina halko balitz violentzia alde batera gutzi, hobeto. Baina ez dago indarkeria, noski baiaz, eta indarkeria baratzen duten guztiak, kanpora toki guztiatek esan barru, baina hori beste meloi bada. Bai, beste meloi bada. Baina bai, noski indarkeria erabili gabe, baina bakoitzak presia egin dezala. Bueno, garai, zuek ez duzu egoratuko, seguro ez, baina 2010ko mundial ospetsu horretan, Espainiak irabazitakoan, bubuzelan asuntoa ez duzu sekulan entzun? Ez. Ego Afrikarrak la leche zean, sartzen zean partidotan eta bubuzela bat bakizu zertan, ez? Balako plastikozko turuta merke hauetako bat, bueno, 80 minutuz egoten zian bubuzelei ematen, eta askotan, eta esatariak etzen entzuten, ikaragarria. Nik horrelako gozekin ezin dut. Dena dela, ebaki behar zaituztet oso interesgarria gaia, eta jarraituko dugu honen inguruan hitz egiten, baina txibatu didate gaur Iker Gurrutxagak utzi digun kontua, nahiko ez dakit interesgarria, edo behintzak kuriosoa omen dela, beraz entzungo dugu Iker. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz, ostiral utza. Matematik esan zen 4 gradu izango zirela gutxeneko, baina 3, Baina, bestalde hona badu, elurra goietan eta ikusteak posta ematen du. Sasoikoa. Eta, ez da bila etorri, berez ere, bero handi egirik. Gaur, guerdian, gurean, Anari Alberdi izango dugu, Gizazarata biraren bukaeran da Anari, eta, bira bukaeraren inguruan, kantu berriaren inguruan, hitz egitera etorreko zaigu. Aprobetxatuko dugu eta iraiak egingo dio disekzioa bere kantu pare bati. Eta denbora ematen dugu pare bati, ze disekzioak eta Anari eta hitzak, badakigu zer etorri daiteken. Eta hori, plazerra duzu bertan izango garela, guardeko maiak eta laurdenetan aurrera, zuentzako musikarian. Eta hori eta gauean Maialen Ibarra 16 segundu disko aurkeztuz. Ekoizpen oso interesgarria duen diskoa, hori ere aipatu behar. Bada horrelaxe kontuak, asteburu ona izan, eta astelehenean gehiago. Aio!
batek beste tren batez kutatu dezakela dio emakume ahots batek. Bat bakarra balitz gaitzerdi erantzuten diozuzuk inork entzun ezarren. Bide erdian edo erdi bidean denbora begi ertzetako zimurretan barna. Dekadentziaren sintoma ugariak eta gainera ageriak. Iraia, disekzionatuko omen duzu, Anariren kantua kriston erronka tokatu zaizu. Bai. Ez de guai, Anari, Bai. entzungo dut. Egia da, begira, aitartuko dut nik Anari noski ezagutzen dudala, baina bere musika ez dut asko entzun, eta Ikerrek esan zidan, asteko letrak irakurtzen eta analisia egiten, eta atzo behar badago nintzen 2 abestiekin 2 ordu, atera nituen 1000 galdera, eta horregatik uste dut Ikerrek esan duela ea 2 kantu egiteko denbora ematen digun, ze kanta bakoitzarekin ditut galdera asko. Joarri eskatuko diot, niretzako Anariren abestia dira, euskal letrarik onenetarikoa bintzat garaikideak, Joar, zein da abesti honen izena? Besna Bunovic. Besna Bunovic edo Bulovic, bakitzen horzen bera? Ez. Serbia razafata bat, eta rekord Guinness badauka. Begira. Eroriko altuenari bizira hundion emakumea da. Istripu bat zuen bere gazkinak. Ostras. Estreiatu zian, Belgradetik ez oso urrun uste dut, eta biziraun zuen. Zuek azaldu nola den hori, nola gertatzen den hori. Besti hau emakumea hori da. Bai. Begira badaukazu datu bat gehiago Iraia. Hori da. Bai. Bueno, ez dugu kanta hau aztertu behar, baina bai, beste datu daukat. Galdetuko diot zerbait. Nahi bertuko pixat emango zean, Anari. Niri kiston presioa daukat, bai. Ze ez da bakarrik bere musikak eta bere letrek duten pixuagatik bere irudiak ere daukan, ezakit, niri behintzat, ezakit, da pertsonat bere ondoan txiki sentitzen zarena, ezakit. Baina uste dut, gero, ziur asko, igual, bertigo hori normala dela eukitzen, ziur asko eta gauzara elkarizadatik beste sentsazio batekin. Bai, izan diteke. Nik uste, agian ematen duela horrela emakume gogorra, baina gero, atsegina izatearen itxura dauka. Bai, Ikerrek hori dio, baina egia da, lehenengo presentzia horretan, beldur pixkat ematen duela. Nik ere gogotxu entzungo dut, eta komentatuko dugu, astelenean, ez dakitzu egongo zaren, baina bai, komentatuko dugu eta kontatuko diguzu. Azkenean, nolakoa den bera, edo nola sentitu zaren zu. Ondo iruditzen bat zaitzue, minutu bat besterik ez zaigu falta goizeko 8:00 behingoz, minutu bat arinago amaituko dugu. Hori da, bai, perfecto. Behingoz, asteburuan. Aio. Egitan nahi dena baina orain egin beti zeure ardez. Ez zara Besna Bulovic, baina zuk ere bildu dituzu galantak biziontan. Erori jaiki eta aurrera segi, estropozuka bada ere onaino iritsi gara. Eta ez zara Besna Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Auzitegi Gorenak 2 urteko gaitasun gabetzea eta 7.200 euroko isuna ezarri dio Álvaro García Ortiz, estatuko fiskal nagusiari isilpeko datuak ezagutaraztea gotzita. Salva Badiola, egunon.
Egunon Peio eta egunon entzuleok ez dute kondenatu Alberto González, Amador Isabel Díaz Ayusoren bikotekidearen datu pertsonalak filtratzeagaitik baizik eta buloa gezurtatzeko prentsa oharrean datu pertsonalak agertzen zirelako 10.000 euro ordaindu beharko dizkio, era berean García Ortizek González Amadorri. Legezko ardura aipatuta estatu fiskal nagusiaren aurkako epaia onartzen duela jakinarazi du Espainiar gobernuak, baina hori bai, moralki ez duela partekatzen zehaztuz. Pepek berriz hauteskundeak eskatu ditu. Porque la democracia no es un Estado que se conquista de forma permanente. Es un privilegio, y subrayo, además, es un privilegio que debemos defender cada día. ¿Y de qué debemos defenderlo? A mi juicio debemos defenderlo de nostalgias infundadas. Tampoco habría otra salida que la dimisión del presidente del Gobierno y la devolución a los españoles de la voz para decidir qué futuro político deseamos. Santi Brouardek eta Josu Murazaren eriotzen 41. eta 36. urte hurrenean indarraren eta esperantzaren simbolo direla aldarrikatu dute. Egiari Zor Fundazioak omenaldi egin die Ametzolako parkean eta Errekalden egindako beste omenaldi batean ere sortuk beraien konpromiso militante azpimarratu du. Ainada Fresnedak azpimarratu du Brouard eta Muguruzaren oroitzapena ezin dela iraganaren oihartzun soila izan indarraren eta itxaropenaren simboloa baizik. Askatasunaren eta duintasunaren aldeko ibilbidea markatutako zuen bizitzek aurrera jarraitzera inspiratzen gaituzte. Eko legebiltzarreko alderdi guztiek minutu bateko isilunea egin dute Santi Brouarden omenez herri batasunako diputatua baitzen erail zutenean. Minutu bateko isilunearekin hasiko dugu Santiago Brouarden omenez. Madrilgo diputatuen kongresuan berriz ez da Josu Muguruza oroitzeko keinurik egon, bertako diputatu izendatu berri zuten hilketaren egunean, eta arratsaldean ere omenaldia egin diete biei Errekaldeko frontoian sortu kantolatuta. Lankontuei dagokienez, La Beseka, Esteila, Sene, Etxalde, Iru eta Zeiete Nafarroa sindikatuek Hego Euskal Herriko hiriburuetan salatu dute aurten 75 langile hil direla lan istripuetan iaz baino bat gehiago. Deitoratu dutenez, heriotzek ez dute etenik eta datuek erakusten dute urtez urte lan osasunean aurrera pausoak eman beharrean atzera goazela. Adierazi dutenez, iaz 74 langile hil ziren urte osoan Hego Euskal Herrian eta aurten kopuru hori gainditu da azarorako. Eta 2026ko Nafarroako aurrekontuari dagokionez, bertan bera utzi dituzte osoko zuzenketak. UPN, PPek eta talde mistoak aurkezturiko osoko zuzenketak baztertu dituzte, gobernua sustengatzen duten alderdiek eta baita EH Bilduk ere. Aurkeztutako proiektuak 6.700 eta 41 milioi euroko aurrekontua du Jose Luis Arasti, Ekonomia eta Ogasun Sailburua. El proyecto de ley de presupuestos generales de Navarra es un proyecto desde el punto de vista del Gobierno positivo y bueno para Navarra, y lo es por diferentes motivos. Por una parte, porque supone una vez más la confirmación de que el Gobierno de Navarra es un ejecutivo que ha sabido escuchar a la ciudadanía cuando en 2023 dio mayoritariamente su voto a formaciones... Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideokenez bada nabarmentzeko jazorarik? Heldu zaigu negu Euskal Herrira eta horren adierazle goiz gora beratsua ari garela izaten Euskal Herriko errepideetan. Pegi istripua izan da, orain dela ordu erdi pasatxo, AP 626 errepidean, 17. kilometroan Antzuolan, Beasaineko norantzan errei bat ireki dute dagoeneko, baina autopilaketak daude. Autopilaketak ere gaur goizean Mendaron izan den istripuan, AP 8an izan da, 71. kilometroan. Itxita egonda tarte batez errepidea, baina autopilaketak handituz doazela esan beharra dugu. 3 kilometrotako autopilaketak momentu honetan eta bestalde adi ibili ere Euskal Herriko zenbait mendate itxita daudelako elurraren ondorioz. Hori da, hain zuzen esango dugu, une honetan Arantzazura igo ahal izateko kateak behar direla, kamioiek debekatua dute Azazetako portutik igarotzea, baita ere itxia dago, Bernedoko mendatea, Bidaniara igotzeko ere kateak behar dira, Elosuan bezala,
edota Gasteizko mendatean bezala, itxita ere dago, Gatzagako mendatea ibilgailu ororentzat, eta baita Herrerakoa ere, esango dugu Gipuzkoan Lizarrustira igo ahal izateko ere kateak behar direla, Otxaurten bezala, Opakuako mendatea itxita dago, ibilgailu guztientzat, eta azkenik esango dugu ere, Urduñako mendatera igo ahal izateko ere, kateak behar direla une honetan. Esan dugu, elurra da gaurko goiz honetako albiste, esaterako sare sozialetan ikus dezakegu nola Urkiola, zehazki elurtua esnatzen ari den ala antzera baitare Arriben, Aezkoan, 700 metrotara besterik ez, badirudi aldaketa ere badatorrela, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Negu bete-beteko eguraldia nagusituko zaigu ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zaparradak nagusi izango dira lurralde osoan, hala ere zaparrada hauek ugari hauak eta mardula hauak izango dira lurraldearen mendebaldean, bereziki Gipuzkoan, baina gehien bat Gipuzkoan mendebaldean, Bizkaian eta Araban, Nafarroa ipar partean, iparralden, Nafarroa erdialdera zaparradatxo batzuk pasako dira, baina ahulago eta tartekatuago botako du, aldiz Araba eta Nafarroa hegoaldean apenas bustiko duen. Arratsalde partean lasaialdi bat hartuko du guraldiak, ateruneak luzeagoak izango dira eta giro lasaiagoa izango da, azken orduetan berriro ere zaparradak ugarituko dira Kantauriar isurialdean. Haizeak goizean alakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek eta maksimoek behera ingo dute eta beretan giro hotza izango da, minimoak 3-0petik eta 5 gradu bitartean arrendituko dira. Beraz, batez ere hego isurialdean eta altu xamar dauden lekuetan benetan giro hotza izango da. Eta maksimoak ere benetan hotzak, Kantauriar isurialdean 3 eta 8 gradu bitartean arrendituko dira. Eta hego isurialdean 1 eta 6 gradu bitartean, temperatura hotzenak noski Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Eta altuenak kostaldean, eta elur maila ere goizean goiz bereziki oso maila baxuetan ibiliko da, lurraldearen ekialdean, Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa iparpartean eta iparralden. 300 metroren bueltan kokatuko da, puntualki berago botatza baztertu gabe, aldiz Bizkaian eta Araban 500 metroren bueltan kokatuko da, hori bai arratsaldean elur maila gora egingo du eta botatzen duena 800 metrotik gora izango da elurretan. Esandakoa, tentu zibili gaurko honetan auto hartu behar izanez gero errepidean, azaroak 21 da, ostirala, Joarraiz Teknikan. Informazioaren aria. Politikaren arloak Francisco Franco diktadorearen heriotzaren 50. urteurrenaren aurrean erreakzionatu du Espainiako monarkiak ordezkatzen duen erregimen totalitario horren herentziarekin hausteak sigituz, edota Pedro Sánchezek esan du, arrakastazko istorio bakanaz hitz egin behar dela. EH Bilduren, RCren eta BNG alderdiek monarkiarekin hautsi behar dela aldarrikatu dute, honek frankismoarekin dauzkan loturengatik. Diktadorearen heriotzaren baitako ekitaldi ofizialak iragana zuritu eta monarkia bezalako instituzio anakroniko bat lekezkotzat jotzeko xedearekin gauzatu direla salatu dute. Taldeok adierazpen bateratu batean kritikatu dutenez, Borboi familiaren ondorengotza legitimitate demokratikorik gabe egin zen. Es un homenaje a Franco, es un homenaje al padre político del emérito, al abuelo político de Felipe VI, al bisabuelo político de Leonor, a la que por cierto aprovecho para decirle, Leonor no será reina. Hildo beretik, mintzatu du Podemosek ere, Paco García alderdi moreko oroimen arduradunak adibidetzat jarri du berriki estatu frantsesean argitaratu diren Juan Carlos Borboikoaren memoriak. Liburuaren hastapena Frankoren aldeko omenaldia dela esan du. EAJak naita ezarretako ahanztura eta estalkiak salatu ditu, Aitor Estebanek esan du, Franco hiltzanean ez zela hausturarik egon eta horrek ondorioak ekarri dituela. Franco hiltzanean gertatu zena etzan izan apurketa bat, aurreko erregimenagaz, azken baten transizio bat gertatu zen. Eta horrek ondorioak ekarri ditu, zalantza barik, ze azken baten, gauza batzutan gainetik pasatu zalako, eta beste hainbat gai ezin ikutuak izan zirelako urtetan eta urtetan. 50 urte geroago frankismo garaiko sekretu ofizialen legea indarrean dagoela ere salatu du. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak ere urteurrenak gogoratu du eta Espainiako demokrazia defendatzeko deia egin du hau miraria dela esanez. La democracia no es un estado que se conquista de forma permanente. Es un privilegio, y subrayo, además, es un privilegio
que debemos defender cada día. ¿Y de qué debemos defenderlo? A mi juicio debemos defenderlo de nostalgias infundadas, de intereses económicos, de ataques que van cambiando su forma. Santi Brouard eta Josu Muguruzaren heriotzen 41 eta 36. urte urrenean indarraren eta esperantzaren simbolo direla aldarrikatu dute. Egiarizor Fundazioak omenaldi egin die Ametzolako parkean eta Errekalden egindako beste omenaldi batean sortuk beraien konpromiso militante azpimarratu du. Egiarizor Fundazioko Ainada Fresnedak azpimarratu du Brouard eta Muguruzaren oroitzapena ezin dela iraganaren oihartzun soila izan, indarraren eta itxaropenaren simboloa baizik. Askatasunaren eta duintasunaren aldeko ibilbidea markatutako zuen bizitzek aurrera jarraitzera inspiratzen gaituzte. Agurra dantzatu ostean eta Mikel Laboaren izarren hautsa kantua abestuta, bertaratuek eta senidek lore eskaintza burutu dute. Egiarizor Fundazioak gogorarazi du krimenak egin zituztenek ez zutela inoiz erantzukizunik hartu, hala ere egindako bideaz jabetzeko deia egin du. Zehazki, Euskal Autonomia Erkidegoko errekonozimendu eta erreparazio legearen gaurkotzea aldarrikatuko dute, denbora tarteak moldatu eta estatuaren indarkeria jasan duten pertsona gehiago aintzat hartzeko. Gasteizko legebiltzarrean alderdi guztiek minutu bateko isilunea egin dute Santi Brouarden omenez, Herri Batasunako diputatua hitzen hil zutenean. Minutu bateko isilunearekin hasiko dugu Santiago Brouarden omenez. Madrilgo diputatuen kongresuan ez da Josu Muguruza oroitzeko keinurik egon, bertako diputatu izendatu berri zuten hilketaren egunean, eta sortuk aldiz gogora ekarri du 78ko erregimenak lehen unetik jarri zuela ezker independentista jopuntuan. Ezker independentistaren desagerpen saiakeren aurrean sortuk baiestatu du Santi Brouard eta Josu Muguruzak herriarengandik dena emateko konpromisoa erakutsi zutela Paulaka Bizkaiko sortuko arduraduna. Asko aldatu da Euskal Herria Santi eta Josu hil zituztenetik, baina badago elementu bat mantendu duguna historia guzti honetan zehar, altxor ordezka ezin bat. Gure Euskal Herriarekiko maitasuna eta bere jendartearen askatasun osoaren aldeko amets konpartitua. Informazioaren aria. Goizeko 8:12 Gazako armadak lerro horia delakoa mugitu du, Amarnaka familia inguratuz, azken 24 orduetan 38 lagun hil dituzte ere. Israelgo armadak Gazan okupatua duen eremua handitu egin du. Suetenaren baitan lerro horia delakoak mugatzen zuen Gazako herritarrentzako eremua eta militarren kontrolpeko guda eremua. Berriki Gaza hiriko hainbat kaletako marka horiak manipulatu dituzte Gazatarren baitako eremua 300 metro murriztuz. Honek jopuntuan jarri ditu orain artean tarte honetan bizi diren Amarnaka familia. Gazako palestinar gobernuak iragarri duenez, ez dakite zer gertatu den beraiekin azken bombardaketen ostean. Israelek 393 alditan hautsi du Sueten akordioa eta 312 lagun hil ditu hau indarrean dagoenetik. Eta 90 haur palestinar Israelgo espetxetan daude inongo karguri gabe. 2023ko urriaz geroztik Israelek 1630 haur atxilotu ditu Zisjordania, Gaza eta Jerusalemen. Asko, auzitegi militarretan epaitu dituzte eta 2 urteko genozidioan 20.000 haur hil dira eta milaka desagertuak jarraitzen dute. Bestalde, esango dugu baita ere, paz, con dignidad, unrua eta mundu bat erakunden bitartez 80.000 euro bidaliko ditu gure aurrak ere badira ekimenak, milaka kamiseta sartzea lortutako dirua dau, aur palestinarrak aztu ez ditzagun elkartasun adierazten jarraitzeko deia zabaldu dute aur eta nerabe nazioarteko egunean. 12.400 elkartasun kamiseta saldu ondoren lortutako bilketa da, ostegun honetan Gasteizen eskainitako prentsaurrekoan azaldu dutenez. Genozidioaren aurrean lan egiteko behar horretan, Lakuako gobernua eta Euskal Herriko beste erakundek interpelatu dituzte. Lakuak Donostiako ospitalera bideratutako 2 familien kasuan, merezi duten harrera eta osasun harreta ematea eskatu dute ekimenetik eta baita beraien oinarrizko beharrak, behar emozionalak, ekonomikoak eta hezkuntzari lotutakoak mermatu daitezen ere. Saldutako kamisetekin bildutako diruaz gain, urriaren 25ean Bilbon egindako mobilizazioak izandako babes handia azpimarratu dute. Gainera urrian zehar ikastetxetan deitutako mobilizazioek erantzun zoragarria izan zutela adierazi dute. Prestatutako dinamika 200 ikastetxe baino gehiagotan zabaldu zen orain arteko parte hartzea handiena eta 100 ikasle, irakasle eta langilerekin.
Nafarroko torturatuen sareak eta egiari zorrek osatzen duten egiaren garaia da dinamika jakinarazi du. Nafarroan torturaturiko beste 7 pertsona ofizialki aitortu dituztela. 94 lagun dira jada, orain arte indarkeria politikoaren biktima bezala aitorturikoak. Itxaso Leon. Batzordeak aitortutako tortura kasuak honako hauek dira. Polentzi Goikoetxea Barandiaran 2 aldiz torturatua Guardia Zibila eta Brigada Politiko Sozialarengatik 1980an. Jose Maria Aleman Zabaleta Guardia Zibilak torturatua 1982an. Jon Patxi Arratibel Garziandia Guardia Zibilak torturatua 1987an eta 2011an. Leire Markinarrei poliziak jipoitua 1989an eta Guardia Zibilak torturatua 2001an. Luis Goñi Lara Guardia Zibilak torturatua 2008an, Araitza Matria Jimenez Espainiako poliziak torturatua urte berean eta Ainara Bakedano Kuaresma Guardia Zibilak torturatua 2009an. Nafarroako torturatuen sareak eta egiari zorrek osatzen duten egiaren garaia da dinamikatik positiboki baloratu dituzte emandako ebazpenak estatu indarkeriak gure lurraldean izan duen eragina azalarazteko baliogarriak diren heinean. Halaber, azpimarratu dute errekonozimendu eta erreparazio batzordeak ofizialki aitorturiko 7 pertsonak torturak jasateagatik aitortu direla giza eskubideen urraketen biktima modura. Eta Franco diktadorearen eriotzatik 50 urte bete diren honetan argi geratzen ari dela torturaren aplikazioa diktaduraren edo trantsizioaren testuingurua gainditzen duen giza eskubideen urraketa larria dela. Azkenik, Nafarroan estatuaren indarkeria politikoa jasan duten pertsona guztiak animatu dituzte aitortza eskaerak aurkeztera 2027ko uztailera arte. Eta Guardia Zibiloi batek Inigo Sancho abokatuaren kontra jo du, ez dagokion dirua jaso nahian. 1980 urtean, Ispasterren jazotako atentatua dela eta diru laguntza ofiziala jaso nahi du, naiz eta Madrilek eta Gasteizko gobernuak baukatu egin dioten biktima izaera. Aldarrikapena doako justiziaren bitartez eskatu du, eta horretan Sanchok hau biderazina dela ondorioztatu zuen. Aski ezaguna da, Guardia Zibil ugarik estatuak eragindako biktimei erreparazio emateko legearen kontrako sabotajea abiatu zutela, beraiek ere biktima zirela argudiatuz. Kasu honetan, Guardia Zibil honek azaldu du Ispasterreko atentatuko autoetako batean joateko zela berare, baina azkenunean lantxanda aldatu ziola lankide bati eta horri esker salbatu zela. Halere, gorpuak jasotzera joan behar izan zuela, eta horrek biziki unkitu zuela erantsi du. Geroztik, Barne Ministerioaren aurrean hainbat aldiz eskatu du hori, eta ukatu egin diote behin eta berriro. Lakuak ezarritako ebazpenari ere, elegitea aurkeztu du honek, eta horretarako badoako justizia jasotzeare eskatu zuen. Abokatutzaren elkargoak azken eskaera hau aztertut zuen, eta ez zuen ontza jo. Horretan ere, temati agertu zen berriro Guardia Zibila, eta EAeko auzitegi nagusira eraman zuen laguntza hori lortzeko borroka, baita azkenean helburua lortu ere. Baina honen ostean, doako justiziaren sisteman diharduen euskal abokatu bate esleitu zitzaion. Guardia Zibiloiaren eskari aztertuta, hau bidera ezina zela ondorioztatu zuen Inigo Sancho abokatuak, eta horixe bera azaldu zuen idazki baten. Hain zuzen, fiskaltzak bat egin zuen abokatuaren iritziarekin, eta horrekin badena amaituko zela zirudien, baina ez, orain abokatua jarri du jo puntuan Guardia Zibiloi honek, eta honen kontrako kereila aurkeztu du besteak beste desleialtasun profesionalez jokatu duela leporatuta. Euskal Herriko Unibertsitateko klaustroak dio, Lakuako gobernuak unibertsitate pribatuei alfombra gorria jartzen diela. Unibertsitate publikoak bizi duen finantzak eta eskasia salatu dute, eta Lakuak hezkuntza eredu elitista sustatzen duela. Finantzazio eskasaren zergaitia jasotako aurrekontutik dator. 402,8 milioi Euskal Autonomia Erkidegoaren barne produktu gordinaren 0,41 baino ez 2024an. Kopuru horrek unibertsitate sistemen lege organikoak jasotzen duen 1%tik urruti dagoela salatu du EHUk. Entitate publikoaren esanetan, Lakuak ez du EHUren aldeko apusturik egiten, eta horren ordez unibertsitate publikoak sustatzen ditu kasu askotan erakunde pribatuek unibertsitate publikoak dituzten faltak estaltzen ez dituztela salatu dute, baizik eta horien lekua hartzera datozela hezkuntza eredu elitista bat sustatuz. Klaustrotik ziurtatu dute egoera hau ez dela berria eta Euskal Herriko Unibertsitateak bizi duen krisi ekonomikoari nahikoa ez den finantzazioa gehitu behar zaiola.
Eta adingaben fiskaltza, Bizkaiko irakasle baten aurkako jazarpen kasu berri bat ikertzen ari da. Plentziako jazarpen kasuaren berri izan ostean, Santurtziko beste irakasle batek bere egoera salatu. Ikaslek grabatu egin zuten eta bere irudiak zabaldu. Lander Martinez. Santurtziko Kantauri Institutu Publikoko irakasleak salaketa jarri du Ertzaintzan ikasle talde batek ikasgelan argazkiak egin zizkiola eta meme eta sticker gisa zabaldu zituela ikusi ondoren. Ikastetxeak jakinarazpen bat bidali die familiei mugikorraren erabilerarekin lotutako arazo oso larria hartarazteko. Gogorarazi du barne araudiak debekatu egiten duela mugikorra erabiltzea eta abisatzen du edozein telefono kendu egingo dela eta familiek berreskuratu egin beharko dutela. Hezkuntza Sailak adierazi du institutuak ikasleen eskubidei eta betebeharrei buruzko dekretuan aurreikusitako prozedura aktibatu duela eta dagozkion hezkuntza neurriak aplikatu direla. Gogoan izan behar dugu, pasaden urriaren 31an beste irakasle batek jazarpena salatu zuela Plentzian, bere etxe atarian DBH-ko 50 ikasle bildu zirenean. Ikoitz Arrese Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak jazarpena salatu du eta elkartasuna adierazi die bi irakasleei. Bi irakaslek salatu dute ertzain etxeetan eta publikoki jasartuak izan direla, motibo ezberdinengatik, eta argi utzi nahi dugu gure eginez EH Bildutik Plentziako alkateak egin dituen adierazpenak guztiz arbuiatzen ditugula jasarpen horiek eta Euskal Herria Bildutik bi kontu bat, kaltetutako irakasle hauei gure elkartasun osoa adierazten diegula alde batetik eta bestetik Hezkuntza Sailaren esku jartzen ditugula gure ardurak, beharrezko esku hartzeak eman daitezen. Itsasbengalak ezin daitezkela Zubietako erraustegiko fosora heldu jakinarazi du Lakuako Industria Sailak. Urriaren 11an sutea piztu zen erraustegiko fosoan itsasbengala batzuen ondorioz, baina Lakuak ez du kontrolari buruzko aipamenik egin. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak urriaren 11an bertan argitaratu zuen uharrian, mankomunitate guztiei gogorarazitzen oso garrantzitsua dela instalazioan baimenduta ez dauden materialak sartzeko debekua betetzea. Hala ere, kontrolaren azken ardura Gipuzkoako hondakinen kontsortzioarena da. Lakuako gobernuaren ingurumen baimenaren arabera, instalakuntzaren funtzionamenduan bertara heltzen diren hondakinak kontrolatu behar dira hauek onargarriak ote diren ziurtatzeko. Gainera, industria arloko hondakinek ala itsasbengalek kontrol zehatzakoak izan behar dute hauen prozesamendua egingarria ote den argitzeko. Erraustegiak hau aintzat hartu izan balu urriaren 11an etzen suterik egongo itsasbengalak alboratuak utziko zituzten. Ikusteke dago kontrola ez betetzeagatik Lakuako ingurumen sailak neurririk hartuko ote duen ingurumen baimena ez errespetatzeagatik. Eta Labrazako lanaia da hasiak daudela herritarrek trantsizio energetikoari eta klima aldaketari buruz hausnartzeko eta sentsibilizatzeko prozesua iragarri du Lakuako gobernuak energia berriztagarrien ezarpena modu jasangarrian eta koherentean lantzeko. Horixe bera iragarri zuen Lakuako gobernuak atzo bertan eta zehazki Labrazako parke eolikoko lanak dagoeneko hasiak daudela. Lakuaren arabera hausnarketa prozesu honen helburu nagusia da ulertzea zer behar eta erronka nagusiri egin behar zaien aurre gizarte gisa deskarbonizazioari heltzeko eta 2050 bitarte zero isuri garbi lortzeko. Oiongo udalak gogor kritikatu du Labrazako parkea, baina Lakuak abian jarri ditu lanak jada, udalaren iritziari jaramonik egin gabe. Goizeko 8 eta 24, kontu ekonomikoetan murgildu beharra dugu, eta horiek ala esango dugu, LABSK Esteilas, Txalde, Iru eta Zegete Nafarroa sindikatuek Euskal Herriko hiriburuetan salatu dute, 75 langile hil direla urten lan istripuetan iaz baino bat gehiago. Deitoratu dutenez, heriotzek ez dute etenik eta datuek erakusten dute urtez urte lan osasunean aurrera pausoak eman beharrean atzera goazela. Adierazi dutenez, iaz 74 langile hil ziren urte osoan Hego Euskal Herrian eta aurten kopuru hori gainditu da azarorako. Egoera egonkortzeko bidean zegoen arren, azken urteotan laneko istripuen eta istripu hilgarrien joera gorantzkoa izaten ari dela kritikatu dute. Zentzu horretan, egoera ilunena Nafarroakoa dela azpimarratu dute. 2024an 17 pertsona hil ziren lan istripuetan eta 2025ean dagoeneko 21 zenbatu dira. Hau da, aurten abuzturako Nafarroako iazko hildakoen kopurua gainditu du.
UEMak eta 3 finantza erakundek akordioa sinatu dute euskara lehenesteko beraien bulegoetan. Udalerri euskaldunetako bulegoetan eta finantza alorrean euskara lehenesteko konpromisoa berretsi dute UEMarekin Kutxabankek, Laboral Kutxak eta Bankoa Bankak. Finantza erakundeak eta UEMak euskararen erabilera areagotzeko hitzarmena sinatu dute. Tolosan eginiko agerraldian Kutxabank, Laboral Kutxa eta Bankoa Banka erakundetako ordezkariak egon dira 59 udalerri euskaldunetako alkateekin. Bankuek hizkuntza irizpideak adostu dituzte UEMarekin eta udalerri euskaldunetan dituzten bulegoetan euskara lehenetsiko dute 3 finantza erakundek. Hori bermatzeko UEMak, Laboral Kutxak, Kutxabankek, Bankoa Bankak eta 59 udalerritako alkate hauek hainbat puntu hitzartu eta 7 puntutan bildu dituzte. Horien artean, adibide da, udalen eta finantza entitateen arteko harremanak euskaraz izango direla, idatziz zeinaoz eta edota langileek euskaraz egingo dietela lehen hitza bezeroei. Hitzarmenak 4 urteko iraunaldia izango du. Dena den, epea amaitu aurretik sinatzaileek erabaki dezakete hori luzatzea, gehienez beste 4 urtez edo hitzarmena azkentzea. Eta aipatuko dugu baita ere EH Bilduk proposatuta, Lakuak lan autonomoaren kontseilua sortuko duela 2026ko kolektiboaren eskubideak babesteko helburuz, eta horretaz gain sektoreko errealitate desberdinak kontuan hartu eta hotxan bateko. EH Bilduk jakitera eman duenez, EAJ eta PSrekin adostutako autonomoen kontseiluarekin langile autonomoen kalitatean eta eskubidetan aurrera egin. Nahi dute Arabako, Bizkaiako eta Gipuzkoako sare ekonomiko eta sozialaren funtsezko eragile baitira. Autonomoak jarduera, berrikuntza eta enplegua sustatzen baitute. Patris Garzia, EH Bilduko parlamentaria Gasteizko legebiltzarrean. Langile autonomoen sektorea konplexua eta heterogeneoa da, eta oso arazoa desberdinak ditu. Horregatik, beharrezkotzat jotzen dugu langile autonomoen erakundekin interlokuzioa eta elkarrizketa egonkorra izatea, haien errealitatea eta proposamenak gertutik ezagutzeko. Ildo horretan EH Bilduko legebiltzarkideak gogorarazi du autonomoen artean sartzen direla gutxieneko soldatatik beherako hileko diru-sarrerak dituztenetatik, hilean 6.000 euro baino gehiago kobratzen duten eraino. Informazioaren aria. Espainiar Auzitegi Gorenak 2 urteko gaitasun gabetzea eta 7.200 euroko isuna ezarri dio Álvaro García Ortiz estatuko fiskal nagusiari isilpeko datuak ezagutaraztea gotzita. Ez dute kondenatu Alberto González Amador, Isabel Díaz Ayusoren bikotekidaren datu pertsonalak filtratzeagatik, baizik eta buluak ezurtatzeko prentsabarrean datu pertsonalak agertzen zirelako. 10.000 euro ordaindu beharko dizkio, era berean García Ortizek González Amadorri. Goibelategi, egunon. Egunon, Pei, egunon entzule guztiak. Jakitere eman eta berehala sententzia polemiko izan da, besteak beste kondena jakinarazi dutelako, erredaktatu horretik ere, Espainiar estatuan legezkoa bai, baina bat ere ohikoa ez den moduan. Era berean, Auzitegi Goreneko 7 epaietatik biren boto partikularra izan du sententzionek, 2 epaile aurrerakoiek, Ana Maria Ferrer eta Susana Polok, ez dute bat egin auziaren emaitzarekin eta kontserbadoreak diren beste 5 bai. Ponente gisa, Polok zuen sententzia idazteko ardura, baina García Ortiz kondenatzaren aurka zegoenez, azkenean, zigor arloko salako presidente Andrés Martínez Arrietak epaiaren txostenaren erredakzioa bere gain hartu du, eta handik gutxira jakinarazi da sententziaren emaitza. Gaitasun gabetzeaz gain, Auzitegi Gorenak Ayusoren bikotekideari 10.000 euroko indemnizazioa ordaintzera behartzen du García Ortiz, eragindako kalte moralengatik. Edozein kasutan, kondena hasieran eskatutakoa baino dezente basuagoa da, fiskalak 6 urteko kartzela zigorra jaso zezaken eta horrez gain 12 urteko gaitasun gabetzea baita 40.000 euroko isuna ere. Azkenean 2 urteko gaitasun gabetzea jasoko du, 7.200 euroko isuna eta esan bezala, González Amador Ayusoren bikotekidari eman beharreko kalte ordaina. Isabel Díaz Ayusoren bikotekideak ogasunari iruzur egitea onartzen duen mezu elektroniko bat filtratzea zen fiskalaren aurkako akusazio nagusia, baina azkenean datu erreserbatuak zabaltzeko delituagatik kondenatu du Auzitegi Gorenak. Testuinguru honetan badira aipatzeko moduko 2 berezitasun. Lehenik eta behin, esan, Alberto González Amadorrek Isabel Díaz Ayusorekin batera lokatuta bizi zen Madrilgo atikoa erosi duela ia 1.000.000 euro bateko balioagatik. Kondena hau jakinarazi den egunari ere erreparatu behar zaio. Kasualitatez edo
Franco hiltzeneko 50. urteurrenean jakinarazi delako goreneko epaile kontserbadorek erabakitako sententzia. Bain zuzen legezko ardura aipatuta, estatu fiskal nagusiaren aurkako epaia onartzen duela jakinarazi du Espainiar gobernuak, baina moralki ez dutela partekatzen. Pepek hauteskundeak eskatu ditu berriro ere. Datu sekretuak zabaltzea argudiatuta, Álvaro García Ortiz 2 urteko gaitasun gabetzera kondenatuko dutela. Jakin ostean, Félix Bolaños, justizia ministroak egin du gobernuaren lehen balorazioa. El gobierno tiene el deber legal de respetar el fallo, pero también el deber moral de decir públicamente que no lo compartimos. Kondenak dion irakurtzeko zain gorenaren epaia onartzeko legezko ardura dutela esan du Bolañosek, baina ikuspegi moral batetik ezin dutela onartu. Sin embargo, hoy el Poder Judicial ha hablado y ha resuelto esta causa. Edozein kasutan ez du epaien kontra egin Bolañosek onartu, ze epaiena dela azken hitza afera honetan. Porque la democracia no es un Estado que se conquista de forma permanente. Es un privilegio, y subrayo, además, es un privilegio que debemos defender cada día. ¿Y de qué debemos defenderlo? A mi juicio debemos defenderlo de nostalgias infundadas, de intereses económicos, de ataques que van cambiando su forma. Pedro Sánchezena izan da erreakzio nabarmengarriena, goreneko sententzia honi aipamenik egin gabe demokrazia arriskuan egon daitekela iradoki baitu, eta ura defendatzera beharra aipatuta, ura defendatzeko berkatu beharra aipatuta, demokrazia egatzen duten gehiegikeri ez ohartarazi du. Tampoco habría otra salida que la dimisión del presidente del gobierno y la devolución a los españoles de la voz para... Fiskala kondenatu duten arren, ardura politikoa Pedro Sánchezena dela berretxizaren dimisioa eskatu du beste behin ere PPko Alberto Núñez Feijok eta hauteskundeak barkatu berehala deitzeko. Euskal Alderdiek euren sare sozialen bidez erreakzionatu dute. EAJko diputatu Maribel Bakero adierazi du harrituta dagoela epaiarekin eta bulo bat zabaldu izana onartu duenaren zigorgabetasuna gaienduko ote den galdetu du. El que pueda hacer que haga, el que pueda aportar que aporte, el que se pueda mover que se mueva. El que pueda intentar, cada uno en su responsabilidad, tiene que ser consciente de la situación de crisis en la que estamos. EH Bilduko idazkari nagusi Arnaldo Otegik berriz, Jose Maria Aznarrek 2023an Sánchezen gobernoren aurka egiteko sektore kontserbadorei egindako eskari ekarri dugu gora. Alduenak egin dezala. Frantzia estatuan berriz emakume bat eraitzen dute, hiltzen saiatzen dira, edo bikotekideak, edo bikotekide hoiak bere buruaz beste egitera bultzatzen du 7 orduro, emakumearen aurkako indarkeriaren behatokiaren arabera. Erakunde honek ohartarazten du sexu erasoek gora egin dutela ere. Emakumearen aurkako indarkeriaren behatoki nazionalaren urteko txostenak dionez, Frantziako estatuan 2024an zehazki 107 feminizidio erregistratu ziren, 270 feminizidio saiakera eta suizidio edo suizidio saiakera eragin zuten 906 jazarpen kasu, hau da, 1283 biktima guztira 2023an 1186 izan ziren bitartean. Behatokiak alaber adierazi du 2024an jazarpenaren ondoriozko suizidio edo suizidio saiakeren kopurua 117 dituzela 2023arekin alderatuta eta 84 haur umezurtz geratu zirela bikotearen barruan feminizidioak edo homizidioak izan ostean. 1973 haur gelditu dira umezurtz 2011tik indarkeria matxistaren ondorioz. Txostenaren arabera eraildako emakumeen 148 senide baten, bikotekidearen edo bikotekide oiaren biktimak izan ziren. Gizonen kasuan 13%koa da portzentaje hori, baina txosten honek agerian uzten du baitere, emakumeek bikotekidea hiltzen duten kasuetan erdiak baino gehiagok indarkeria jasan zutela aurretik. Eta baita, nazioartetik nabarmendu berra dugu, Ameriketako estatu batuek baieztatu dutela Ukrainako gerra amaitzeko bake plan errealista bat negoziatzen dabiltzala Errusiarekin, baina Ukraina eta Europar Batasunaren parte hartzari gabe. Kiebek baieztatu du jaso duela lehenbiziko zirriborro bat eta negoziazioetan erabakitzeko almen aldarrikatu du. Hala da bai, Volodymyr Zelenski Ukrainako presidenteak atzo jaso zuen ofizialki estatu batuek eta Errusiak egindako bake plan berriaren lehen zirriborroa eta datozen egunetan Donald Trump estatu batuetako presidentearekin negoziatu alizatea espero du. There will never be any recognition, formal or otherwise, of Ukrainian territory temporarily occupied by the Russian Federation. Ukrainak nazio batuen erakundean duen ordezkariak plan hau negoziatzeko prest daudela esan du. Beti ere, euren marra gorriak errespetatzen badira, besteak beste, Ukrainak Errusiak okupatuta dituen edozein lurralderi uko egitea. Baina ez dago argi zein punturaino gai den Ukraina uneotan
bere parte hartzea bermatzeko mendebaldearen arma eta diruarekiko erabateko menpekotasuna du, mantxo baineten gabe ari dira lurraldeak galtzen frontean, eta Zelenskiren irudia inoiz baino kaltetuago dago haren inguruan eman den ustelkeria kasu berri bat dela eta. They have been engaged with both sides, and these talks are continuing as always. Estatu Batuetako gobernuko bozeramaleak dio, bi alderdikin ari direla erredaktatzen bake plan hau, errealitatea da ordea, soilik Errusiarekin ari direla negoziatzen, Gazarako bake plana soilik Israelekin batera erredaktatu zen bezala. Momentu zabaldu denaren arabera 28 puntuko zirriborroak Kievi eskatzen dio Natori uko egitea, gaur egun Errusiaren kontrolpean dauden lurraldei uko egitea, Krimearen estatus errusiarra bere egitea, gaur egungo frontetik erretiratzea eta Ukrainako armada euneko 50 baino gehiago murriztea. Edozein kasutan murrizketa hori gauzatuta, 500.000 soldadu ingururekin Europako armada handienetakoa izaten jarraituko luke Ukrainakoak. Of course, for any plan to work, it needs Ukrainians and Europeans on board. Errusiaren aurkako neurri gogorragoak eskatuz haserre mintzatu da Kaja Kallas Europar Batasuneko kanpo aferetarako goi ordezkaria bake plana arrakastatsua izateko Ukraina eta Europako Batasunaren parte hartzea behar dela berretxiz. Guzti hauek egin adituko era. Eskerrik asko gehi. Gero arte. Kirol aria naiz irratian. Bidasoa eskubaloi taldeak lurraldea gara aurkeztu du klubaren konpromiso Euskal Herriko lurraldearekin sendotzea eta eskubaloia belaunaldi berrietara agerturatzea helburu duen ekimena. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleak. Proiektuaren erdigunean teknifikazio programa sendo eta zabala dago Euskal Federazioak 16 urtetik berakoekin egiten duen lana osatzeko. Bizkaian, Araban, Gipuzkoan, Nafarroako iparraldean eta Akitania berriko hegoaldean garatuko da, oinarrizko eskubaloia bultzatzen eta klubaren balioak transmititzen jarraitzeko. Gurutza Aginagaldek klubeko presidenteak azpimarratu zuen, lurraldea gara duela urte batzuk hasitako formakuntza lanaren bilakaera naturala dela. Duela ia 7 urte, hilabetenen bukaeran 7 urte egingo ditu direktiban sartu ginela, eta momentu hortatik hartu genuen erabakietako bat da lurraldeko taldentuarekin egin beharreko lan bat, ez? Talde guztiekin eta beraien jatorriko taldeekin landuz, eskutik joan da eta beraien taldetan egiten duten lan ona baloretan jarriz, baina bai pentsatzen genuen beharrezkoa zela errendimendura begira zeuden gazte guzti horiei. Ekimena Euskararen nazioarteko egunaren bueltan kokatzen da. Lurralde guztiak elkartzen batzen duena zer da, azkenean bai Akitania berriko hegoaldean, Nafarroa iparraldean eta noski Euskadin gaur denak batzen gaituena euskal kultura da, ez? Eta denak elkarrekin zer eman komunen edukitzeko euskal kultura horrek daukan ikurrinaren koloreak hartu ditugu eta gure azala bideratu dugu kolore hortara eta pixkat proiektuari eta egin nahi dugun teknifikazioai bultzada eta ahots pixkat emateko bai azaroaren 29an Valladoliden aurkako Asobaleko partiduan eta bai Europa Ligen abenduaren 2an jokatuko dugun Flensburreko partiduan lehen taldeak kamiseta horrekin jokatuko du. Bai, aprobetxatuz, abenduaren... Bestalde, Lointe Gernikak Sofian jokatuko du Elitzurram talde israeldarraren aurkako Europako bi partidak. Talde bizkaitarrak baieztatu denez, Bulgarian jokatuko ditu ateak itxita Israelgo taldearen aurkako Eurocup Women Ligako neurketak. Azaroren 25 eta 27an jokatuko dira erakundeak azaldu duenez, ateak itxita eta ikusleri gabe eta Gernikatik Bizkaitik eta Euskal Herritik kanpo dagoen egoitza neutral batean egitea, aukerarik arduratsuena eta orekatuena da kanporaketaren inguruko egoerak ikusita. Batetik, eta hau da garrantzitsuena, beti hor kokatulako aferaren gako nagusia, badala, nola dan posible horrelako talde batek Israelek genozidarekin jarraitzen duen bitartean nazioarteko txapelketan normaltasunez jokatzea. Elitzur Ramla, Eurocupetik kanpo egon beharko luke, atzo, gaur eta bihar. Klubak adierazi duenez partida horiek erabakigarriak dira Eurocup Women txapelketaren hurrengo fasera iristeko eta egoera konplexua eragin dute kirolaren esparrutik haratago doana. Bere komunikatuan zuzendaritza batzordeak azpimarratu du konpontze ez dagokien gatazka baten erdian aurkitu dutela euren burua eta erakundearen biziraupena oso arriskuan egongo dela partidak jokatu ezean, aurre ikusitako kirol eta ekonomia zigorren ondorioz. Oharrak indarkeria mota guztien erabateko gaitzespen azpimarratu du, palestinarrek pairatutakoa espresuki aipatuz. Gainera Gernika
kalumon jokatzeak zentzurik etzuela defendatu du klubak, herriaren karga simboliko eta historiko sakonagatik. Bigarrenik, Gernika memoriadun herria da. Eta beti adierazi dugun bezala, Gernikako herria beti Palestinako herrien ondoan izango gara. Horregaitik, beste behin ere, Gernika gehiagorik ez hemen inoen, erantzukizunez adierazteko beharren aurkitzen gara. Eskerrik asko Ireia. Zuei, gero arte. Eta lehenbiziko novela ondu du Edoi Etxartek. Aitaren galeraren doluan bere benetako nortasuran bila ibili da Susarekin argitaratu du izen baten promesa. Garazi Castaño. Akats batu abia puntu izen baten promesa liburuak. Edo zehazkiago esan da, akats batek eman dio azkenean hartu duen forma. Hala azaldu du Leire López Ziluaga Susako editoreak. Aitorren heriotzak sortutako dolua hainbat gauzaren inguruan pentsatzeko akuilu da liburuan. Oinordetza, nola eragiten digun familia jakin batean jaiotzeak, aitaren hospitalizazioa, hildakoekin dugun lotura, literatura bera, troskismoak Euskal Herrian egin duen bide ezezaguna. Dena dago nolabait Aitorrekin lotuta, baina Aitorretik haratago doaz gogoetak. Txandaka arilkatutako 27 atalez osatua da izen baten promesa liburua. Atal bakoitietan aitaren heriotzaren doluak ekarritako pentsamenduak dira nagusi. Naiz eta beti ez dauden doluarekin zuzenean lotuta. Atal bikoitietan Aitorren gaztetako lagunak, militantziak ideak eta maitaleak mintzo dira lehen pertsonan. Hala kontatu du López Ziluagak. Edoi Etxartek idazleak berak azaldu du benetako liburuaren esentzia. Novela hau ez da gaurko borrokei buruzko liburu bat. Eta tamalez, ez du partekatzen. 1919an Zetkinek masa proletarioekiko zuen itxaropena. Baina bada, Zetkinek aipatzen dituen arimei buruzko liburu bat. Badelako, Marxen mamuei buruzko liburu bat. Gauaren mamua, itxaropenarena, angustiarena, bakardadearena, talde baten parte izateko grinaren inguruko liburu bat. Eta liburua oso zehatza da. Liburuan nire ahotsak hitz egiten du doluaz hitz egiteko. Eta nire ahotsa da funtsean aurretik egon zirenen ahotsa. Aitorren ahotsa, Amatxi Pilarren ahotsa, Aitatxe Emilianoren ahotsa. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Goizeko 9:00 eta 20 gutxi gaindituta, nola ez adibiltzeko eguna dugu errepidetan. Zaloa, bada nabarmentzeko jazoerarik edo? Bai, tartea hartu beharko dugu atal honetarako luze emango duelako. Lehenengo eta behin, kontu zibili mendateetan elurtuta daude Euskal Herriko zenbait puntu eta batzuk itxita daudelako. Eta istripu nahikotxo izan ditugu gaur goizean. Bilbo inguruan izan delako istripu bat, Bilbonez, Errenterian parkatu Bilboko norantzan, AP 8an, 13. kilometroan, orain dela gutxira arte, herri guztiak egon dira itxita, jakin ezazue entzuleok, herri bat ireki dutela, baina autopilaketa luzeak mantentzen direla bestelako istripu bat ere. Mendaron AP 8an, 61. kilometroan kamioi bat gurutzatirik gelditu da gaur goizean goizetik. Autopilaketak handituz goaz, 3 kilometrorainokoak momentu honetan. Eta bestalde, ibilgailu batek istripua izan du ere, AP 626 errepidean, 17. kilometroan Antzuolan errei bat ireki dute, baina autopilaketak mantentzen dira. Eta azken bat ere, Andoainen 15 errepidean, 156. kilometroan ere istripua izan da. Istripua ez parkatu, elurragatik errepidea itxi egin dute. Azken informazio bat ere badaukagu, Irungo norantza ireki dute, besteak itxita jarraitzen dute. Hauesek, Pegi. Ados. Mendaten errepasoa ere egingo dugu, une honetan itxiak daude,
Urtube, Bernedo, edota Gasteizko mendateetako portuak, baita ere Gatzagako mendatea, Herrerako mendatea, Opakuakoa eta baita Zaldiaranekoa. Berriz, kateak behar dira, ondorengo mendatetara igotzeko. Arantzazu, Bidania, Elosua, baita Gasteizko mendatea autoarekin igo berri izanez gero, Lizarrusti, baita ere Otxuarte eta Urduñako mendatea. Gainontzeko mendatetan, aipatu ez ditugun hoietan, adi egon. Eta esango dugu temperatura, aski freskoa daukagula, goiz honetan, errepasoa eginez gero, gradu bakarra, besterik ez, Gasteiz, Iruña eta Donibane Garazin, 2 gradu Maulen, 3 gradu Baiona eta Donostian, 7 gradu Bilbon, eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Negu bete-beteko eguraldia nagusituko zaigu ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zaparradak nagusi izango dira lurralde osoan, hala ere zaparrada hauek ugariagoak eta mardulauak izango dira lurraldearen mendebaldean, bereziki Gipuzkoan, baina gehien bat Gipuzkoan mendebaldean, Bizkaian eta Araban, Nafarro ipar partean, iparralden, Nafarro erdialdera zaparradatxo batzuk pasako dira, baina ahulago eta tartekatuago botako du, aldiz Araba eta Nafarro hegoaldean apenas bustiko duen. Arratsalde partean lasaialdi bat hartuko du guraldiak, ateruneak luzeagoak izango dira eta giro lasaiagoa izango da, azken orduetan berriro ere zaparradak ugarituko dira Kantauriar isurialdean. Haizeak goizean alakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek eta maksimoek behera ingo dute eta beretan giro hotza izango da, minimo 0petik eta 5 gradu bitartean errendituko dira. Beraz, batez ere hego isurialdean eta altu xamarradoen lekuetan benetan giro hotza izango da. Eta maksimoak ere benetan hotzak, Kantauriar isurialdean 3 eta 8 gradu bitartean errendituko dira. Eta hego isurialdean 1 eta 6 gradu bitartean, temperatura hotzenak noski Araba eta Nafarro herrialdean neurtuko dira. Eta altuenak kostaldean, eta elur maila ere goizean goiz bereziki oso maila baxuetan ibiliko da, lurraldearen ekialdean, Gipuzkoa ekialdean, Nafarro iparparten eta iparralden. 300 metroren bueltan kokatuko da, puntualki berago botatza baztertu gabe, aldiz Bizkaian eta Araban 500 metroren bueltan kokatuko da, hori bai arratsaldean elur maila gora egingo du eta botatzen duena 8 metrotik gora izango da elurretan. Badator Hernani komik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Giuseppe Verdiren konposizio arrakastatsua bestela? Venezian estreinatua, historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Hotz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira. Hernani komik, 4. edizioa aurten. Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zuere, Hernanin azaroaren 21 eta 22an. Antolatzailea, Hernaniko udala. Burdindegi honek euneko pinu zerrautzezko peleta dauka. Eta aholkularitzarik onena pelete estufetan eta premia bakoitzera egokitutako zu egurrean. Algain Hondarribia eta Algain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arpa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, alkainen! Asteburu honetan kioskoetan gararekin, Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Fernando Alonsoren liburua, Garak argitaratua. Bizialdi oso bateko memoria politikoak, militantzia, nazioarteko harremanak, jazarpena, espetxea, jarduera instituzionala, negoziazioak etaren azken agiria. Gaur arte ez ezagunak diren hainbat pasadizo txiki eta gertaera handi. Argazkiekin ilustratua, euskara hutsean. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Asteburu honetan kioskoetan gararekin. Informazioaren aria. Iaia, goizeko 9:10 gutxi direla, aurrera egin beharra dugu, bixi, goiz honetan, gurekin dauzkagu analisi mailan, Malen Dominguez soziologoa eta Unai Fernandez de Betoño arkitektoa, egunon?
Egunon. Zer modu zaudete, elur gogoz? Ni oso ondo, esnatu gara Gasteizen geruza txuri fin batekin eta oso polita dago iria. Ni ere oso ondo, baino elurra nahiago mendian eta ez ezala oztoporik sortu. Hori da, bai, aipatu dugu, errepidetan gaur goiz zoroa dakagula. Akaso geroxeago izango dugu denbora aipatzeko beste konturen bat elurrari buruz, baina orain nabarmendu beharra duguna da Sergio García soziologo eta irakasleak nupeko beste irakasle batzuek eta hainbat graduko ikaslek osaturiko talde bat bildu duela xenomiter izeneko adimen artifiziala entrenatzeko, sare sozialetan partekaturiko mezu xenofobak identifikatuko dituzte eta gorrotoaren mapa digital bat sortzeko ere balioko du. Naiz eta isa sare sozialarekin hasi diren algoritmoa entrenatzeko lehen lagin gisa proiektua beste sare sozial batzuetara ere eraman nahi dute. Ekimenak algoritmoaren alderdi automatiko teknologikoa beste gizazati batekin kombinatzen du mezuak ebaluatzeko erabiltzen duten metodologia dela. Eta Garziak azaldu duenez, hasierako ideia Bet Lyon ibururatu zitzaion Ameriketako Estatu Batuetako Cornell Unibertsitateko irakasleari Trumpen administrazioarekin izandako kezkagatik. Horrela sortu zen Amerikako kontu ofizialak monitorizatzeko asmoa bertatik mezu xenofoboak transmititzea saiesteko. Irakasleak onartu du proiektuaren hasierako helburua ikasleak prestatzea zela, baina denborarekin ikusi zutela haien lanak helburu handiagoa izan zezakela izan ere, interes handia piztu omen du Nafarroako gobernuan eta baita gizarteratze, gizarte segurantza eta migrazio ministerioan ere. Proiektu honi buruz gehiago jakiteko gurekin da Xabier Tirapu soziologian doktore, egunon? Egunon. Xenomiter proiektuaren parte zara, nola entrenatzen duzue adimen artifizial hau? Laburtzen zaila den prozesua da, baina oraindik fase goiztiar batean gaude, eta oraingoz 3.000 txio edo tweet sailkatu ditugu, eta gure asmoa da algoritmoari edo adimen artifizial honi 6.000 txioko kopurua ematea, eta horrekin ja gutxieneko entrenamendu bat ematea algoritmoari, berak bakarrik sailkatzen hasteko. Gainera, hasieran bereziki garrantzitsua da, hor zuen lan hori gero sailkapena zehatza izan dadin. Baduzue sailkapen propioren bat, xenofobiaren bueltan edo eta hor sartzen diren elementuen artean? Bai, begira, guk 7 kategoria ditugu, -3-tik 3 doazenak 0 barne. Eta orduan 7 kategoria ditugu. Eta horren baitan guk 0 erabiltzen dugu txioaren testua guztiz neutrala denean. Hau gutxitan gertatzen dela. Eta ondoren, -3 eta 3 txioak edo txioan dagoen testuak akziorako deialdia egiten duenean. -2 eta 2 esplizitua denean, bai jarrera xenofobo bat, bai immigrazioaren aldeko jarrera bat, eta -1 eta 1 implizitua denean testua. Ez duenean, hori ez da, esplizituki adierazten postura bat. Hor, isa sare soziala erabiltzen duzu, pentsatzen dut ikusita gaur narkoz bertan dagoen giroa, arrobi paregabea topatu duzuela? Bai, batzutan hilabetean behin gutxi gora bera, bai, pixkat aldatzen doa, hor egiten ditugu kalibrazio bilerak eta bakoitzari 150 txio sailkatzea egokitzen zaizkio. Orduan, esaten duzun moduan, denetarik aurkitzen dugu hor eta batzutan ere pixkat gorputz txarra uzten dizuzta, horren beste gorroto irakurtzea. Proiektuaren ideia ere bada, denbora errealeko mapak sortzea, ze puntutan dago proposamen hau? Bai, proiektu honek norabaiteko bokazio internazionala dauka, sarreran oso ondo aipatu duzen moduan, Cornelleko Unibertsitatean jaio zen proiektua da, guk hemen nupen gabiltza, eta ja Salvadorren eta Kolonbian abiatu dira proiektuarekin, eta beste herrialde batzutan zabaltzeko asmoa dago, ala nola Hego Afrikan edo Indonesian. Eta, asmoa da, ja, esan dudan moduan oso fase goiztiarrean gaude, baina azken fase batean, maila internazionaleko mapa bat garatu alizatea ikusteko gorrotu diskurtso horiek, alderatzeko herrialdeen artean eta nazioen artean, ezta? Eta ezakit,
sailkapen prozesuan eta entrenatzen prozesuan zaudete, baina akaso zuek nabaritzen duzue gorakada ala berakadarik jazoera zehatzekin, albiste zehatzekin, eremuekin edo urte hurrenekin? Bai, egia esan, oso ondo aipatu duzu, oraindik adimen artifizialak berak ezin dugu esan ea zen nolako evoluzioa eduki dugun, baina bai ikusten dela eta literatura akademikoak horrela dio, urte batzuetatik ona ultraeskuindar alderdien eragina dela eta horrelako diskurtsoen eragina dela eta horrelako diskurtsoak asko hasi direla eta bereziki esfera virtualean, ezta? Iritzi publikoan pixka bat nabaritu dezakegu eragin hori, baina batez ere esfera virtualean bai gorakada eduki dutela horrelako diskurtsoek. Eta proiektuak baita ere iragarri duzue instituzioen interesa piztu duela, zer aipatzen dizuete, zer nahiko lukete beraiek lortu honen bitartez? Bai, hor dabil Sergio, nire bulegokidea eta ikerketa burua pixka bat harremanetan. Eta egia da, oraindik ez dugula nolabiteko elkarlana formalizatu, baina bai interesa eta komunikazioak egon direla. Zentzu horretan, ministeritzak ere oberak zeren bitartez faro proiektua dauka, eta aurre ikusten dugu haiekin elkarlanean aritzea. Zeren beraiek beste ikuspegi bat daukate, gure ikuspegiarekin komplementagarria dena, eta espero dugu etorkizunean haiekin elkarlanean aritzea. Bai. Etorkizunean, azken zalantza bat, etorkizunean aukera izango dugu mapa horiek kontsultatzeko edo eta adimen artifizial horri kontsultak egiteko, jakiteko zer nolako gorroto identifikazioak egiten dituen? Bai, noski, gure asmoa, guazkenean ikerketa sozialaren alorrean kokatzen gara eta proiektu honekin gure asmoa da jendeari zabaltzea eta emaitzak gizarteratzea eta jendeari helaraztea ea zer ondorio ditugun. Orduan, azken faseko asmoa bai dela pixka bat gorrotoaren edo horrelako diskurtsoen mapa hori jendearekin partekatu alizatea. Eta azken finean aztertzea gizartean gertatzen ari diren fenomenoak. Bai. Adi izango era datorren emaitza horretara. Xabier Tirapu, soziologian doktorea Nafarroako Unibertsitate Publikoan, mila esker gurean izategatik. Mila esker zuei. Aipatuko dugu analisi mailan proiektu hau, ez dakit ze impresio eragin dizuen. Batzutan ere, askotan sare sozialei dagokienez aipatzen da, errealitatea gainditu egiten dela edota akaso eztabaidak edo gatazkak direnak sustatzen dituztela sare sozial hauek, isa sare sozialak partikularki. Ez dakit, halako erreminta bat nola ikusten duzue gizartearen ikuspuntu kritikorako eta agian begiratzeko sare sozial hau sustatzen dabil, hau auspotzen dabil, baina errealitate ez da hori, Malen? Bai, niri egia esan oso interesgarria iruditu zait eta iruditzen zait gainera potentzial handia daukala algoritmoen mundu hori guztia ikertzea eta benetan ikustea aipatzen zen mundu erreala eta digitalaren artean nolako aldea dagoen, zenbateko ausarkeria hartzen duen jendeak mundu digital horretan eta nik ikusten dut aurrera pausu handiak eman ditzakela alde batetik. Algoritmoa ez delako neutroa eta orduan ikertzea espreski beraiek daukaten mekanismo hori ikuspegi kritiko batetik kuantifikatzea aipatu ditu -3 -3 eta gero ikusi etez jatorriz proiektu honek baduela estatu batuetako Trumpen politikak eta pixkat hortik inspiratu zela hasi zirelako ikertzen nola mundu digitalean zuen horrenbesteko auspoa eskuin muturraren diskurtso horrek. Orduan, iruditzen zait kontrol soziala edo ikuspegi kritiko batetik kontrolatzea aldera diskurtso hauek nola gertatzen diren, kasu honetan isa plataforman, badela abia puntu bat eta nolabait akotatzea eta ikertzen hasi, gero hori nolabait ez dakit, legetarako transferentzi bat edukiko balu mugatu alizateko
zapaltzaileak diren jarrerak edo oroar bai, osea ez moraltasunetik, baizik eta, epaitzen ditugun jarrera horiek, mundu digitalean ere hori egiterako, tresna hau oinarri oso sendoa irutze zait. Unai? Bai, nik uste proiektu interesgarria dela, ezta, saiatuko delako kuantifikatzen edo objektibatzen, igual denok pentsatu dugun gauza bat, eta da Twitter dala mezu xenofoboak zabaltzeko tresna bat, azken boladan bereziki, ezta. Orduan hori zientziatik, hipotesi hori gero frogatu behar da, ezta, eta gero kuantifikatu, esatea ze portzentajeetan gertatzen den hori. Gero interesgarria litzateke, proiektuak berak Twitterrek zenbat auspotzen dituen mezu horiek ere ikustea, ezta. Gero, gauza bat da, jendeak zer idazten duen, baina gero Twitterrek berak esaten da, nik ere ez dakit egia den, baina auspotzen duela bere barne algoritmoen bidez halako mezuak, eta zentzu horretan batez ere Elon Muskek duela 3 urte erosi zuenetik tresna hau, ondo legoke hori frogatzea, ezta, niri hori oso interesgarria irudituko litzaidake. Eta gero esango nuke, adimen artifiziala baino, adimen herritarra ere landu behar dugula, azken boladan mezu xenofoboak ez bakarrik Twitterren, ez bakarrik sare sozialetan, beste zenbait toki fisikoagoetan ere zabaltzen ari direlako, ezta? Nik uste ez dugula inoiz entzun lehendakari bat esaten, ea datorkigun inmigrazioa dan benetan behar duguna, ezta? Eta hori entzun izan diogu duela gutxi EAeko lehendakariari, eta nik uste mezu horiek behar bada ez dira horren ez dakit zuzenak xenofoboak, baina nik uste sustatzen dutela halako egoera bat pizkat xenofoboa bihurtu daitekena denborarekin eta hoiei bereziki adi egon behar garela esango nuke. Akaso adierazpen publiko horien sustapenen baitan ere bada, hasieratikan isa bezalako sare sozialetan halako adierazpenak egiten direla askotan kontu anonimoen bitartez, horrek animatuta edo ikusita hau normaltasunez egiten da, nik ere egingo dut halako adierazpen publiko bat, horre sare sozialen bueltan ere salaturiko jazarpen kasuetan, asko aipatzen den kontu ere bada, anonimotasun horretatikan egiten dela, adibidere oso argiak dira, hemen naiz irratean jorratu genuena, esaterakoan Lindan Erizar gertatu zitzaion. Zueke sare sozialek eskaini aldezaketen anonimotasun hori nola ikusten duzu? Nik uste dut abantailak dituen bezala, arriskuak ere oso handiak direla. Abantailak ezakit azpimarratuko nituzken egia esan publikoki esango zenukeen zerbait esateko anonimotasun baitan jokatu behar badezu, horre ez zehose iluna edo ez oso fidagarria iruditzen zait orduan. Nik uste dut ezakit nola egin behar den, benetan identifikazio hori, esan behar duenak esan beharko luke, baina iruditzen zait, kasu honetan jarrera xenofoboak edo bestelako jazarpen jarrera batzuk gertatzen direnean, jakitea nork egin duen eta nolabaiteko trazabilidade bat eukitzea oso garrantzitsua dela. Nire bat ados, uste dute anonimotasunak kalte handia egiten diola interneti, hasieratik, ezta? Ni gutxienez neu saiatzen naiz sare sozial guztietan izena eta abizena jartzen, eta argazkia argi geratu dadia nor naizen, eta beraz pixkat ardura hartzen dut esaten dudan guzti horren gainean, eta nik egiten dudana ez dakit hori legez mugatu behar rote den, baina ni gutxienez eztabaida batera etortzen zaidanean anonimo bat, oso gutxitan erantzuten dio, eta hain zuzen ere horregatik. Ez dakidalako nor den, ez dakit ze asmo dauzkan, eta batez ere ez duelako hartzen ardurarik esaten duenaz. Beraz, nik uste gutxienez hartu beharko genukela erabaki bat anonimoekin ez interaktuatzeko. Hauek aipatuta nabarmenduko ditugu, azken orduko albistak ere goizeko 9:03 dira. Zalo, Adiola, egunon? Egunon, Pegi eta egunon Euskal Herria iritsi zaigu. Elurra Euskal Herrira mendiak zurituta ditugu eta lehen malutak Gasteizen eta Iruñean jauzi dira. Barnealdeko ibilgailuen zirkulazioa
zeharo zailduta dago. A15 errepidea itxita dago, Altube, Bernedo, Gatzaga, Herrera, Zaldiaran, Belagua eta Opakua mendateak bezala, eta baita Enea 7-5-1-0 errepidea ere Aralarren. Kateak erabiltzeko beharra ezarri da, Arantzazun, Bidanian, Elosuan, Gasteizko portuan, Lizarrosten, Otsaurten eta Urduñako mendatean, Otsagabian, Zaraitzun eta Urkiaganen ere bai. Aiurdin, Arlaban, Artikutzan, Azazetan, Barrerian, Erlaitzen, Etzegaraten, Jaizkibelen, Kurtzetan, Urrakin eta Urton, kontu zibiltzea ohartarazi dute kateak erabiltzeko derrigortasunik gabe. Nafarroan, Lurralde Kohesiorako departamentuak elurrak kentzeko 99 ekipoa aktibatu ditu, ipar-mendebaldean, iparraldean eta herrialdearen erdialdean prezipitazio bereziki iraunkorren aurreikuspenak egin aurretik. Adi ibili beharko dugu. Egunaren nondik norakoak ere ezagutuko ditugu. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, ostiral honetan goizeko lehen orduztik hasita 9:30 aldera EH Bilduko Madrilgo Kongresuko bozeramaile Mertxe Aizpuru izango da irratian. Bestalde, Gasteizko Legebiltzarrean kontrolako osoko bilkura egingo dute, gai ekonomiko eta aurrekontu kontuak jarriko dira mahai gainean, eta aldi berean Bingen Zupiriari egindako interpelazio bat ere aztertuko dute. 11etan Kafeko enpresa batzordeak eta Salam Gaza elkarteak prentsaurrekoa eskainiko dute Beasainen lantegiaren sarreran elkartasun ekimen bateratu aurkezteko. Gasteizko udala goizeko 9etan, hau da momentu honetan mozio bat eztabaidatuko du Espainiako gobernuari eskatuz 1976ko martxoan 3ko gertakarietan eta 1978ko San Ferminetakoan bere erantzukizuna aitortzeko. Bestalde gaur aurkeztuko dira kazetaritza matxistaren behatokiaren lehen urteko emaitzak Madrilen. Eusatek 2024ko immigrazio mugimenduen txostena argitaratuko du, aurreko urtean ia 21.000 pertsonako saldo positiboa izan ondoren. Arratsaldean Europako Alderdi Demokrata Bilbon izango da, irekieran hitzartuko dute Imanol Pradales eta Oiane Agirre Goitiriak, eta itxieran Aitor Estebanek, Sandro Gozik eta François Beiruk. Ekonomia diri dagokionez, Labe Kamarretan Bizkaiko metalgintzako hitzarmenaren negoziazio berria hitz egingo du. 11etan Gasteizen Euskal Herriko emakume pentsiodunen 5. batzarra eta agerraldia egingo dira, eta ondoren Gipuzkoako egoitzen eta eguneko zentroetako langileek mobilizazio berriak iragarriko dituzte eta manifestazio egingo dute Donostiako kaletan. Munduan amaitzekoa da gaurko 30 goi bileraren egutegia. Kirolari dagokionez hainbat kontu izango ditugu. Euroligan Baskonia Bayern partida izango da 8:30 eta pilotan Elordi Zabaleta Zabala Marti Jabikotek partida jokatuko dute Beasainen 10 laurden gutxietan eta Bilbo Barakaldo Nazioen liga aurkezpena ere egingo dute Beken 6etan. Kulturan Iruñean 12etan Nafarroko bertsolari txapelketaren finalaren aurkezpena izango da eta Bilbon azkenik Zinebin 11etan Euskal Film Laburren aurkezpena izango da Arriagan eta 7:00 inaugurazio ekitaldia. Horixe gaurkoak Pegi. Hauekin gelditzen gera. Eskerrik asko. Zuei. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik, Zalba? Bada gaur nabarmentzekorik Pegi zenbait istripu izan ditugu, gaur goizean istripua izan da Errenterian, Bilboko norantzan, AP8 errepidean 13. kilometroan errei bat ireki dute dagoeneko, baina autopilaketek hor jarraitzen dute. Eta bestalde istripua ere izan da, orain dela 3 ordu pasatxo Mendaron AP8 errepidean, 71. kilometroan kamioi bat gurutzaturik gelditu da. Istripua amaitutzat eman du trafiko zuzendaritzak eta autopilaketak gutxituz doaz. 15 errepidea 156. kilometroa, Andoainen guztiz itxita dago elurrarengatik, beraz, adi ibili ere mendateetatik igaro behar izatekotan, hori esek aipatzekoak Pegi. Seguradiaren ondik norako guztiak, Ikerri Barduzeak. Negu bete-beteko eguraldia nagusituko zaigu ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zaparradak nagusi izango dira lurralde osoan, hala ere zaparrada hauek ugari hauak eta mardula hauak izango dira lurraldearen mendebaldean, bereziki Gipuzkoan, baina gehien bat Gipuzkoan mendebaldean, Bizkaian eta Araban, Nafarroa ipar partean, iparralden, Nafarroa erdialdera zaparradatxo batzuk pasako dira, baina ahulago eta tartekatuago botako du, aldiz Araba eta Nafarroa hegoaldean apenas bustiko duen. Arratsalde partean lasaialdi bat hartuko du guraldiak, ateruneak luzeagoak izango dira eta giro lasaiagoa izango da, azken orduetan berriro ere zaparradak ugarituko dira Kantauriar isurialdean. Haizeak goizean alakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek eta maksimoek behera ingo dute eta beretan giro hotza izango da, minimoak 3 eta 5 gradu bitartean errendituko dira. Beraz, batez ere hego isurialdean eta altu xamar dauden lekuetan benetan giro hotza izango da.
Eta maksimoak ere benetan hotzak Kantabriar isurialdean 3 eta 8 gradu bitartean errendituko dira. Eta hego isurialdean 1 eta 6 gradu bitartean, temperatura hotzenak noski Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Eta altuenak kostaldean, eta elur maila ere goizean goiz bereziki oso maila baxuetan ibiliko da, lurraldearen ekialdean, Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa iparpartean eta iparralden. 300 metroren bueltan kokatuko da, puntualki berago botatza baztertu gabe, aldiz Bizkaian eta Araban 500 metroren bueltan kokatuko da, hori bai arratsaldean elur maila gora egingo du eta botatzen duena 8 metrotik gora izango da elurretan. Informazioaren aria. Bi emakumetik batek indarkeria fisiko, sexual edo psikologikoa jasan du Euskadin. Ez da zure arazoa soilik, gurea ere bada. Azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Eudel. Euskotrenek jakinarazten du. Azaroaren 26a, garraio iraunkorraren munduko eguna da. Mugi zaitez jasangarri Euskotrenekin egun honetan, eta urteko gainerako egunetan, baita ere. Ordutegi guztiak, webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Asteburu honetan kioskoetan gararekin, Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia, Fernando Alonsoren liburua, garak argitaratua. Bizialdi oso bateko memoria politikoak, militantzia, nazioarteko harremanak, jazarpena, espetxea, jarduera instituzionala, negoziazioak etaren azken agiria. Gaur arte ez ezagunak diren hainbat pasadizo txiki eta gertaera handi. Argazkiekin ilustratua, euskara hutsean. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Asteburu honetan, kioskoetan, gararekin. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:11 hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian eta 9:00etan nabarmentzen genuen, elurra mara gaur Euskal Herrian, begiratuz gero Leihora, Donostiako estudio nagusitatikan, elurra ikusten dugu euria, behintzat badagola, baina horretarako daukagu, isa sare soziala, gorrotoa ez daukan kontua izan daiteke elurra, baina ikus dezakegu iruditan etxarri ananatzen, lurrak zurituak urretxun ere, lur gutxixo, baina zerbait bada. Bestalde, Zumarragan beste argazki bat ikus daiteke, aipatzen dutelarikan, bertako Beloki mendia ere, zuritua dagola, baita ere ikus dezakegu, Gabiriako aztirian, lurra ere badagoela. Pixkat ere, edo Urkiola ere, elurpean dagoela gaur, Gastizen ere, baduela ordu beteko irudiak ikusten da, nola bertan euriaren ordez, elurra daukagu. Eta ez dakit, lehen hasigera aipatzen zuek elurzaleak zareten edo, baina pixkat ere etorriko da, gaurko eguneko klasikoa izango da. Kazetari horrena, elurpean, eta etxegarate, hori leku kutxuna izaten da, hor pixka sufritzera, ez dakit. Zuek nolakoak ikusten dituzue halako kontuak, Malen? Bueno, kazetariarena etxegaratenetan eri batzutan pena puntu batekin pentsatet termo batean salda beroa aukiko balu gero kotxean lasai edateko edo. Baina, egia da, informatzeko zuzeneko irudiak ere euki behar direla eta beharrezkoa dela. Orduan, balantzak ze aldetara irabazten duen, ni ez naiz guztiko eta ez dakit esaten. Unai? Hori ikusten ez badugu hor elurretan hotza pasatzen ez dugula sinisten, beraz, klasiko horrekin jarraitu beharko dugu.
ikusi beharko da. Bueno, sare sozialetan ikusten duna da, ari duela, aldaketa heldu zaigu, azken aste hauetan izan zelako egoaizea nagusi, baina, bueno, negu beteko eguraldia, Iker Ribarruzeak esaten zuen bezala. Goizeko 9:04 dira, iaia eta guztiz bestelako kontu batera egin beharra dugu salto. Hain zuzen duela 4 urte, joko areto baten aurkako protesta ekimen batzuetan parte hartu izan egotzita, Espainiar poliziak sopelako 4 herritar atxilotu zituen, bakoitzarentzat 8 urteko espetxe zigor eta 28.000 euroko isun eskatu dute orain. Honen aurrean, sopelako 4ekin bat dinamika ere sortu dute, eta bertako kida da Iker, egun hon? Egunon. Bueno, oso larritzat jo duzue egoera, jakineko genuke zer egozten dieten 4 pertsona hauei? Bai, 3 delitu mota desberdin egozten izkiete. Alde batetik mehatzu jarraituak, bestetik koakzionez delakoa, eta azkenik kalte jarraitua bai. Horre, bai estatu duzu ere 2021 urteako oso mugituak izan zirela herrian, norako jazoerak izan zenituzten? Bai, hasieratik aipatu dugun bezala, ia da, 2020 urte amaiera zein 21 urte hasiera horiek, nahiko urte mugitu izan zirela, nahiko garai mugitu izan zela soperan. Alde batetik bat zegoen martzean dinamika herritar bat, hori eraiki behar zen hipermerkatu baten aurka, bestetik bat zegoen bai, aipatu izandako joko aretoen aurkako dinamika sozial bat, eta baita ere bat zegoen gatazka nahiko nabarme eta nahiko espiritu bat, sopelako udaltzaingo batzuen eta sopelako gazte desberdinen artean. Eta buru bat testu inguru guzti horren baitan kokatzen da aipatutako montai polizial hau. Hain zuzen, esan duzue, testu inguru honetan gauzatu zirela atxiloketak, esan duzue baita, frogak manipulatu ala adierazpen faltsuak egin zirela pertsona hauek jo puntuan jartzeko, zeintzuk izan dira manipulazio hauek? Guk egiten dugun irakurketa, bada, moduen batean, auzi honen oinarrian badaudela, bai sopelako joko aretoaren jabearen interesak, zein sopelako udaltzaingo zenbaiten interesak. Egin batean, sopelako joko aretoan egondako protesta ekimen desberdinei aurregin eta horien aurrean apur bat, erantzun bat planteatu asmoz, sopelako joko aretoko jabeak, prozedura edo desberdinak arakatu zituen, eta bestetik sopelako udaltzaingo zenbaiten partetik egon zen nahi bat, gatazka testu inguru guzti horren baita, zein batea, horren aurrean agertu eta sopelako zenbait herritar edo zenbait gaztin batean izutzeko, edo horien aurreko apur bat, horako plantamendu bat egiteko. Orduan bi interes horiek sintetizatzen dira, orain salatu dugun auzi honen baitan, eta inbatean eta hurrengo asteetan gehiago sakonduko dugun bezala eta gehiago azalduko dugun bezala, egon ziren urte horretan, garai horretan zehar, zenbait mugimendu, zenbait elementu zeintzuek eramaten gaituzte baieztatzera modu objektibo batean, montai polizial eta interes konkretu batzuen baitatik abietutako montai polizial baten aurrean gaudela. Eta zeintzu dira horiek? Hor, badagoena da alde batetik, hasiera batean, kasua bera, jokaetoko jabeak, kasua bera salatu zuen sopelako udaltzaingoetan, ez zuela aurkeztu, inongo frogarik, eta zuela aurkeztu, ez zuela salatu, modu nominalean inor, berak egin zuen bakarra edo mugatu zela, soilik salatzera, bere areto horren aurkako protesta ekimen desberdin batzuk aurrera eraman ziela, ezen egon, hor momentuan inolako ikerketari, hori horren atzean, horren egietza nori egotzi zitzaion ebazteko, eta gerora, apur bat gatazka testu inguru guzti horren baitan, sopelako bi polizia bi udaltzaingo salatuak izan zirenean, herritar gazte baten aurkako prozedura desegoki bat aurrera eramategatik, hor momentuan planteatu zela ikerketa bat, eta horren arira jokaetoko jabea berriz ere jo zuen udaltzaingora, eta orduan, ez dakigu zergatik, bere duela hilabete batzuk egindako deklarazioen gainean berriz ere deklaratu, eta bertan baiestatu zuen bideoietan argiki ikuste zituela orain ikertuak eta auziperatuak dauden lau herritar horiek.
Hor, zehazki, hain zuzen gatazka fokuetako bat ere bada Joko Areto hori, okerrez banago zabaldu egin zuten, nolakoa da? Joko Areto honek eragiten duen presentzia herritarren artean, nola dago ikusi hau? Bai, egia da gure plataformaren helburua ez dela inbeste Joko Aretoaren edo bai, nolabaiteko problematizazio bat edo nolabaiteko salaketa espiritu bat egitea, guk uste dugu aurrean dugu nauzia eta aurrean dugu bai espetxe eskaria zein izun ekonomikoa nahikoa larria, soberan larrian direla, eta tamalez nolabait indarren eraginkortze bat egin beharra dugu, eta epaiketain denbora, otsaiaren lauan izanik, uste dugu, gure indarrak eraginkortu, eta gehien bat, gure auziaren salaketa horretara bideratu behar dugu, orduan, egia da ez dugula helburu bezala fijatu, Joko Areto nolabaiteko, horren inguruko nolabaiteko irakurketa bat egin, baina, argi dago eta beste hainbat herrira eta beste bat espaziotan askotan salatuen bezala, Joko bada gaitz nabarmen bat, gure herrietako eta gure auzoetako hainbat pertsona kaltetzen dituena, ez dena jarduera hainbatean egokitzat baloratu dezakeguna eta hortaz ez dugu uste dinek sustatu beharreko jardura edo espazio batzuk. Herriko giroa edo herriko mugimendua nola dago honen ostean? Baia da, nahiko babes zabala lortzen ari dugula eta hainbatean bebai, edo bidatez, baliatu nahiko nuke ez eta hau, jende guzti horri eskerrak emateko, bai sopelan bertan auziperatuekiko elkartasunez agertutako pertsona guztiei, zein, sare sozialen bitartez eta bar, Euskal Herriko beste batzokotan elkartasuna dirazten diguten horiei. Egia da oraindik bide luzea edo, oraindik hurrengo astetan nahiko ekimen eta nahiko egitasmo ezberdin planteatu behar ditugula eta horietarako mundu guztian eta herritar guztien laguntza ezinbesteko izango zaigula, baina ikusita apur bat harrera zein izan da, gu nahiko ziurtzat jotzen dugu soberan laguntza eta soberan ekarpena izango ditugula. Itzuliaz, lehen hitzein dugun montai polizialaren kontura, esango zenuke Joko Aretoaren jabea edo arduraduna eta udaltzainen arteko konibentzia edo eta elkar harreman bat izan dela gatazka honetan eragiteko? Guk hori ezin dugu baieztatu modu objektibo batean, horretarako elementu objektibo, elementu zatzik ez dugulako. Gu mugatzen gara kronologia bat egitera, gauzen mandako gertakai ezberien kronologia bat planteatzera, eta horren bitartez, uste dugu hor bai aditu daitekela edo intuitu daitekela nolabaiteko hartu emate bat egon zitekelik, baina guk modu objektibo baten ezin dugu hori baieztatu, horretarako nahiko evidentziarik ez dugulako. Ados. Jakin nahi dugu, amaitzeko, ea sopelako lauekin bat dinamikatik zer egingo duzuen, zer nolako aurreikuspena izan beharko nuke? Bai, epe laburrenean, bihar bertan sopelako daete plazan, eguerdiko ordu batetan, batzar informatibo aurrera eramango dugu, eta bertara bai gonbidatzen dugula, bai sopela, zein eskualdeko, zein oroar, interpelatu sentitu daiteken edo zein herritar bertaratzea, bertan emango ditugu auziaren zehaztapen desberdinen berri, eta baitare urrengo asteetan burutu behar ditugun ekintza desberdinen eta bai batean behar baliatu nahi dugula, nolabiteko indar erakustaldi bat egin, eta auziperatutako lau gazte horiei elkartasuna dirazteko. Bestetik urrengo asteetan eta sare sozialen bitartez iragartzen biliko garen bezala, bai alor ekonomikoari begira, plantamendu desberdin sustatuko ditugula, bai aztertzen garela crowdfunding kanpaina martxan jartzea, baina bai, merchandising irako aukera desberdinak, zein sosketa eta bestelako egitasmo batzuk, bitarteko batzuk planteatuko ditugu, eta bestetik, ari gara oraindik ere, kontu batzuk zehazten, baina, litekena da, urrengo asteetan zehar, plano mobilizatzaileen eta proposamen desberdinak egotea. Eta esan bezala hori, urrengo asteetan zehar, sare sozialen bitartez iragartzen adituko gara. Xetasun guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.
partekatuko dugu aipagaia gure analisi mailan jakin nahi dugu, azuek nola ikusten duzuen afera hau, badirudi ere herriko giro apur bat gaiztotu ere aldela, aipatu digu, Montei polizial bat egon litekeela, horre salaketa bat izan zen, udaltzainak ere salatu zituzten beraien parte hartzeatik edo eta beraien prozeduragatik saltxa badago. Nola ikusten duzu hau nahi? Ikusten dudana da oso tristea dela nola sistemak kriminalizatu nahi duen gazteria, gainera esnatuta dagoen gazteria, kritikoa den gazteria, ze kontatu digun ekintzetako bat izan zen hipermerkatu berri baten esarpenaren kontrako egindako mugimenduak, protestak, niri adibidez oso interesgarria iruditzen zaite gazte batzuk hiri eredu jakin bat, hiri eredu osasuntsuago bat eta tokiko komertzioan oinarritutako hiri eredu baten alde egin izana, eta gero joko saloi hauen kontrako protestak ere oso interesgarriak iruditzen zaizkit. Gainera, esan behar da, egin zirenean, 2021ko uztailean uste dute atxiloketak izan zirela, 3 hilabete eskaz ondoren, Jaurlaritzak, hain zuzen ere, debekatu egin zuen joko saloi gehiago irekitzea eskoletatik 150 metrotara, ezta? Beraz, esan dezakegu, halako protesten ondorioz, mugimendu legalak ere egon ziren eta nolabait arrazoia eman zitzaiela halako protestei. Beraz, nik uste, harrigarria dela, benetan kriminalizatu nahi izatea halako protestak, eta nik uste alderaketa bat nahiko interesgarria egin daitekela Askabide klinikan gertatu denarekin, ezta? Ze baitarean protestak egin ziren, koakzioak ere egin ziren, baina, karo, 4 gazte hauei eskatzen zaizkie 8 urteko kartzela zigorra bakoitzari eta Askabidekoei 5 hilabete, ezta? Nik uste hor dagoen, ez dakit, konparazioa, nahiko argi usten duela zer lortu nahi den kasu honekin. Bai, nik ere Askabideko kasuari neukan buruan egia esan oso agerikoa da, nola zigortzen diren ekimen batzuk eta nola, hola por pasar, ez dakit ze espresio erabili, baina hola pintzekin hartuta edo nolabait zigortzen dira egin behar delakoan edo ez usteagatik zigortu gabe, baina bai, nik ere horrela ikusten dut afera hau, azkenean gazteak mobilizatzea eta nolako hiriak, nolako Euskal Herrian nahi dugu, ze baloretan oinarritutako jendartean nahi dugu, eta aipatzen genituen joko aretoak, supermerkatuak, bai talka bat eragiten dutela, tokiko merkataritza txikiarekiko, bizitza komunitarioarekiko oroar gatazka bat sortzen duten aferak dira, eta are gehiago joko aretoaren kontuarekin azkenean. Kapitalismoak eduki ditu hainbat mekanismo eta ardatz askotatik saiatu da mendekotasuna sortzen, eta bereziki langileon artean, eta izan daiteke tabernetako kontsumotik hasi, joko aretoetatik pasa, eta askotan Unaik aipatzen zuen arkitektura hori, ez? Askotan elkarren artetik ere, nolabaiteko bisita gidatu bat egin dezakezu oso elkarrekin kokatzen direlako urbanistikoki, orduan niri arriskutsua iruditzen zait, afera guzti hau, eta batez ere, nolako eragina izango duen sopelako herritarrengan gazte aktibatu batzuk horrela zigortzeak. Jakin dugu ere, ze ikuspuntu duzuen joko aretoei buruz, gainera gurea Euskal Herrian apustuena historikoki bada ere bere bide luzea izan duena. Ez dakit ere orain artean egin izan diren apustuiek ere herri kirol esparruetakoak edo akaso ere puntu bateraino ere ez zote diren erromantizatu malen. Nire ustez bai. Oso apustuzaleak gera eta kirol arlotik kanpo ere apustuak egiten dira, eta, egia da nolabaiteko
erronka bat planteatzen duela, pentatloiak edo egiten diren, herri kirol kombinatu hoien erronkak ere kokatu daitezke hor, eta egia da, diru asko mugitzen duten ekitaldiak izaten direla. Neri arriskutsuak iruditzen zaizkit oroar apustuak, bai kokatzen duelako logika batean, lehiakortasunaren logika hori, niri ez zait bereziki gustatzen, erronkak beste modu batera ere planteatu daitezke, eta askoz balio berdinzaleago, eta etengabe irabaztearen grina hori, ez dut oso nere sentitzen, eta arrotza iruditzen zait jokaera hori. Unai? Nik esango nuke, egia esan orain joko areto fisiko ez aritu garela, baino egia esan nik uste apostu gehienak online egiten direla, ezta? Eta hor segurazki gazteek bereziki arrisku handiagoa daukate, baina horrek ez dukentzen halako kasuak ere, halako espazio fisikoak ere, ez dutela egon behar eskoletatik gertu, nahiko frogatuta dagoelako, ludopatia sortarazi desaketela, hori, oraindik oso formatuta ez dauden gazteengan. Beraz, zentzu horretan, nik uste Jaurlaritzak egin zuen bere garaian, 150 metrotara ez ustea joko aretoak egotea, nik uste erabaki egokia izan zela, baina benetan errepikatzen dut, halako protestei esker izan zela aldaketa hori. Ezagit, bote prontoan bururatorri zegana ere apustuak aipatuta ere, bada hemendikan, justu, perfecto, hilabete bat eta egun batera izango duguna, Gabonetako loteria. Hori ere, ez dakit, baote den zabaldu beharreko meloietako bat, Unai? Bai, hori ere ludopatia mota bat da, ezta? Eta oso normalduta dagoena, eta jende askok, dirutzak sartzen dituena bertan. Eta gainera, Espainia restatua indartzen duena, ezta? Nik uste hori ere nazio ikuspegitik, hitz egin genezakela horri buruz. Nik uste, meloi hori ireki beharko dugula egunen batean, bai. Gainera, Loteria Nazional deitzen zaio. Hori. Gure ez den nazio baten loteria jokatzen ibiltzen gera, eta esperantza hor kokatzen dugu RQR, ez bada Gabonetakoa da la del niño, eta bestela ez dakitzein, eta marko horretan kokatzen gaituzte loteriaren afera horrekin ere. Politauak izaten dira kaso eskoletako zozketak, niri bintzat nahiago izatitu zestak eta lako gauzak. Eta hain zuzen esan genezake ere, loteria ere historikoki izan dela, frankismoak baliatutako elementuetako bat, dirua bildu alizateko, eta atzo frankismoa ere, aipagai izan genuen luz eta zabal, zehazki, 50 urte betetzen zirelako Francisco Franco diktadorearen eriotzaz, baina baita ere urte hurrena bazen, Santi Brouard eta Josu Muguruzaren hilketaz, azken bi hauek izan zituen gogoan, Mertxe Aizpuru EH Bilduko diputatuak azaroak 19an, azaroak 20aren bezperan, eta testu inguru politiko zein gaurkotasuneko bestelako kontuak jorratzeko, hemen daukagu, Mertxe Aizpurua bera. Egunon? Egunon. Azaroak 20a igaro berri dugu, eta jakineko genuke, Madrilen izan berri zarela, nolako giroa sentitu izan duzu aste honetan? Aste hau beti berezi xamarrak izaten dira, ez? Giroa ez da gehiegi aldatu ere, joan den astean bizi genuenetik, baina egia da, data horretan beti gogoratzen ditugula hainbat gauza, Franco hiltzela 50 urte betetzen diren honetan, beti esaten duguna, Franco hiltzela, baina frankismoa etzela hil, eta oraindik bizirik dirauela gure artean, eta ikusi besterik ez dago, nola kaleetan eta faxistek nola hartzen dituzten kaleak, ez bakarrik kalean, egituretan ere badagoela, ez, inkrustatuta bezala, eta 1978ko erregimen hori, oraindikan bere hortan dagoela, eta hausturarik etzela eman bere garaian, eta oraindikan pairatzen ditugula, ez, horren ondorioak. Frankismoaren oinordekoak orain mehatxu dira gure herriaren aurka, autogobernuaren aurka, hizkuntzaren aurka ere, gure kulturaren aurka,
Kalean daude, kalean ikusten ditugu, provokazio hoietan, etortzen direnean, eta, bueno, horren aurrean guk uste dugu zirrikiturik ere ez dela utzi behar, beraien aurrean, aurre egin bertzaiola, eta horregatik bihar Bilboko manifestazioa hain garrantzitsua da, ez? Eta, bueno, bere hortan ere egia da, data hau ere gogoratzen dugula, Josu Muguruza eta Santi Bruar hil zituztelako, 31 urte eta 36 urte eta 41 urte betetzen dira, eta mobilizazio hau, bihar izango de mobilizazio honetan ere, hoiek ere gogoan eukiko ditugula, ez? Santi Bruar, Josu Muguruza, eta frankismoko biktima guztiak, ez? Eta, bueno, azken fusilatuen senitartekoak ere bertan izango dira, nik uste dut data garrantzitsua dela, herri bezala, herri antifasista garela, eta aurre egin behar diogula, eta bere garaian egin genion bezala, borroka luze baten ondorioz, bere hortan jarraituko dugula, eta herri honek antifasismoaren aurka borrokan jarraituko duela. Hain zuzen propioki 19 gogoan izan zenituen Santi Bruar eta Josu Muguruza kongresuan bertan, azken hau hil zutela, diputatu hautatu berria zen, kargu hartu berritan zen, egonda noizbait edo berriki egonda honi buruzko keinu aipamen edo dena delakorik? Inoiz ez, eta, bueno, behin baino gehiagotan planteatu dugu hitzez gobernuarekin beharrezkoa dela errekonozimentu bat egitea, ez? Da Josu Muguruza bere diputatuak hartu zuen, eta handik ordu batzutara hila izan zen, eraila izan zen, eta inolako rekonozimenturik ez du jaso, ez? Eta kuriosoa da, ze rekonozimentu asko egiten dira kongresuan, askotan norbait hiltzen danean, diputatu izandako norbait hiltzen danean ere isilune bat gordetzen dugu plenoa hasieran, baina Josu Muguruzarena oraindikan egiteke dagoen zerbait da. Horre kongresuen kongresuko mikrofonoak ezakit baute zerbait berezia batzuetan ez direla entzuten horre egoten diren horroiek batzutan entzuten dira. Pixka xeltxa bada, gogoan izan zenuenean Santi Bruar eta Josu Muguruzaren memoria, nola reakzionatu zuen eskuineko hautetxiek? Bueno, horrelako gai bat ateratzen dugun bakoitzean asaldatu egiten dira, egia da, eta egia da ere mikrofonoak ez dutela dana jasotzen barruan, hemizikloaren barruan egoten den giro katramilatsu hori ez, asaldatu egiten dira, muitzen hasten dira, eta beti daude batzuk iraina botatzen dituztenak, eta horrelakoak ez betikoa da, baina ez da bakarrikan Josu edo Santi Bruar aipatzen dugunean, ez, herri honi dagozkien hainbat gauz garrantzizkoak jotzen ditugunean, orduan asaldatu egiten dira, eta ez dakit normaltasunez ez dugu hartzen, baina egia da pixka bat ohitu garela ez egoera arraro horretara. Gaur hemen zauden, Naiz Irratiko estudioetan, baina deialdiare jasoa zenuen, segurazki, Felipe, Letizia, Leonor eta Sofiarekin izateko, errege familia espainiarrarekin egoteko, 50 urte geroago, koroa demokraziarako trantsizioan hitzaldia izango baita gaur 12 aurrera kongresuan, ez dakit, nola ikusten zu ekimen hau? Bueno, 50 urteko monarkiaren goraipamen bat betetzera datoz gaur ere kongresuan, guk plantu egin diogu, esan genuen ez ginela jungo, askotan mantendu dugun jarrera berdina mantentzen dugu, uste dugu monarkia erabat anakronikoa den egitura badela, iragana zuritu nahi dutela, horrelako ekintzekin, iragana zuritu bakarrik ez, baita ere oraina legitimatu egin nahi dutela ez. Monarkia etzun herriak hautatu, Frankok berak hautatutako irtenbidea zen, Franko berak izendatu zuen gaur egunean ditugun errege hauen segida. Ez da demokratikoa beraz, ez da egitura demokratiko bat, Espainiako batasuna mantentzeko eta defendatzeko sortu zen, horrela mantentzen da, ikusi genuen Kataluniako auziarekin ere nolako jarrera hartu zuen erregeak, eta hain justuaren nazioen aldarrikapen guztiak zapusteko eta horren kontra egiteko jaiotako egitura bat zen,
gure erabakitze eskubideraren kontrako hori ukatu egiten du, eta azken finean, eta laburbilduz frankismoaren erentzia bada, eta gaur egun hortxe daukaguna, ez? Hortik esplikatzen dira hainbat gauzak, guk Republika askeak nahi ditugu gure herrientzat, eta RC eta Benegarekin atzo agiri bat atera genuen zentzu horretan. Hain zuzen, errepublikanismoari dagokionez, hor berez, bere garaian ere, alderdi sozialistak bere burua errepublikanotzat zeukan, Sumar, Podemos, alderdi errepublikanoak dira, zuek berriki atzo bertan aldarrikapena plazaratu zenuten, baina bada, honi buruzko eztabaidarik kongresuan edo eta beti albo batera uzten den kontua dago. Bai, nik uste beti albo batera uzten dela, ez dela gai bat nola baita esateko meloia ez dutela ireki nahi, behin eta berriro planteatzen dugu, eta uste hori dela egin behar duguna, eta egingo duguna ere, hemendik aurrera, plurinazionaltasuna, benetan hitz erresa da, nunbait, komplikatu xamarra da esatea, baina beraientzat hitz erresa da esatea, estatu plurinazional bat dela, plurilinguismoa defendatzen dutela, baina hori ekintzekin egin behar da, ez? Eta ez enunziatu maila batean geratu, ez? Horrekin, egiten dutena da nola baitere zuritu beraiena, eta baina aurrera pausak emateko kosta egiten zaie dena dela nik uste, gaur dagoen errealitatea mantendu egingo dela, ikusten ari direla, besterik ez dagoela, ze gobernuan jarraitu nahi baluin badute, eta hemendik urte batzutara ere, PSOEk gobernua egin nahi badu, eta Sumarreko jendeak ere gobernuan egon nahi badute, beste erremediorik ez dute izango azkenean, ahoz esaten duten plurinazionaltasun hori onartzea, ez errekonozimentua behar da, herrien errekonozimentua, benetazkoa izatea, eta, denbora pixka bat geixio izan beharko dugu, baina nik uste dut azkenean lortuko dugula, ez dagoelako beste biderik, estatu espainolean progresia delako gobernu bat osatu nahi balin badute, ez da aldatuko egoera. Bereziki azken aste hauetan ikusi da denboraren kontua nolakoa izan daiteken, juntsek iragarri baitzen, neurri guztiei edo proposamen edo legez besteko edo lege proposamen guztiei horre zuzenketak jarriko ziela. Zer nolako etorkizuna dauka Espainiar gobernuak, bideragarria da ala jarraitzea? Egia da nahiko horrelako egoera ezen onkor batean gabiltzala, hasieratik, legegintzaldi honen hasieratik horrela izan zen, eta mantendu da. Arrastaka balin bada ere, ateratzen dira legeak, aste honetan bertan elaren legea atera dugu, hau da, gauzak ateratzen dira, zailtasun handiarekin egia da, eta, bakoitzak bere planteamentuak ditu, eta, baina hori da, dagoen errealitatea. Guk edo dozein kasutan jarraituko dugu, eta behin eta berriro esan dugu, jarraituko dugula, alik eta onura onenak ateratzen, hortik atera ditzazkegun etekin guztiak ateratzen, gure herrirako, hori da gure jarrera, ez gara eroriko beste, interes ilunak dauden beste jarrera batzutan ere, eta gure jarrera oso garbia da, eta horrela jarraituko dugu, zaila dago, egia da, komplikatua da, baina printzipioz, arrastaka balin badara esan dudan bezala, jarraituko dugu aurrera atera nahian, ez? Aurrekontuak daude ere, nik uste gai garrantzi adun gai badela, ez da oso garbi ikusten ze gertatu daiteken, zaila ikusten da ere aurrekontuak ateratzea. Aurrekontuak aterako balia, nik uste egonkortasun maila bat lortuko lukela gobernuak, eta mantentzeko nolabaiteko bermea edo lasaitasun esparru bat emango liokela, ez? Zaila da, baina gu saiatuko gara ere. Aurrekontu horiek
egiaztatu daitezen eta Euskal Herrirako partida ekonomikoak eta hainbat beharrezkoak ditugun hainbat gai ere mai gainean jartzeko eta lortzeko. Duela aste pare bat ere hemen aipatzen genuen, hainbat ministrok bideo gehiago egiten dituztela, sare sozial berriak ere zabaldu dituztela, aipatzen genuen, hori altzela izan, bazpareko hauteskunde kanpaina baterako testingurura, ez zotera garamatzan, zuek identifikatu duzuean kongresuan izaten zaretela bazpareko kanpaina baten zantzurik edo? Bai, eta gainera, estatuko realitatea beste bada, Laster doaz Extremadurako hauteskundeak, beraz, nabaritzen daia, hauteskunde moduan daudela, eta, sare sozialetan egia da, ministro desberdinek egin dituztela horrelako inaugurazio batzuk, kanpainan gaudela, bai, kanpainan gaude alde guztietatik, ez? Eta hemen pixka batetara Extremadurakoak daude, gero beste batzuk etorriko dira, eta nik uste dut modu horretan daudela, ez? Edozein kasutan, hauteskunde orokorrak ere edozein momentutan izan daitezkela ere egia da, ez? Gauzak aldatu egiten dira astetik astera, eta zerbait ziur eman balin badezakegu daukagun ziurgabetasun hori, ez? Edozein momentutan konbokatu daitezkela hurrengo hauteskunde orokorrak. Edozein kasutan gu pres gaude, edo zertarako. Hauteskundeak deitzeko eskaera ere gauzatu zen atzo bertan Alberto Núñez Feijóo, estatuko fiskal nagusiaren inhabilitazioaren ostean, baina hasteko, akaso galdera inozoa izan daitekena edo ausazkoa izan zen zigor, inhabilitazio zigor hori azarako batean jakinaraztea? Ez, nik uste ideia guztiarekin egina zegoela, eta justu egun horretan ateratzeko. 50 urte betetzen ditugu Franco hiltzela, baina nik uste nolabaiteko jarrera bat bazegoela, hor esateko, hemen gauzak dauden bezala daude, eta etzela kasualitatea, atzo bertan jakitea epai hori, oraindik sententzia redaktatzeko dago, baina gauzak ez dira gertatzen kasualidadez. Egia da, edozein kasutan fiskalaren auzi honi buruz, gu ez gaude hemen, Euskal Herria Bildu ez dago hemen, fiskal nagusiaren errugabetasuna edo erruduntasuna defendatzeko edo ezeztatzeko, ez da gure eginkizuna, ez da gure bokazioa, guk beste ikuspegi badugu, horrela lan egiten dugu, beste ikuspegi batetik lan egiten dugu Madrilen, baina, edo zela ere, nik uste dut Euskaldunoi ez digula harridurarik sortu, Espainiako Auzitegi Gorenak horrelako epaiak ematea, ez da lehen aldia, hemen herri honetan asko sufritu dugu, horrelako epaia jaso ditugu ere, eta badakigu zer dagoen horren atzean, eta edozein kasutan astu behar ez duguna da. Ze testu inguruan eman den sententzia hori, Aznarren hitzaiek oso esanguratsuak izan ziren, eta hortik aurrera etorri beharreko guztiak, eta gertatzen ari diren hainbat eta hainbat gauza, ez Aznarrek esan zuen hitz egin dezakenak, hitz egin dezala, egin dezakenak, egin dezala, eta mugitu daitekenak mugitu dedila esan zuen, ez? Eta hori gertatzen ari da estamentu desberdinetatik, ez? Judikaturatik eta poliziatik, eta edozein estamentutik horrela dago, operazio bat dago. Hain zuzen, aipatzen zen ere, operazioaren baten bueltan, halko zela egon Santos Cerdanen espetxeratzea, ze testinguirutan ikusten duzu hau? Txostenak dira, ukoren txostenak dira, gero frogatu egin behar da, ez? Eta herri honetan ere, hortik Guardia Zibiletatik datozen informazio horiek ere, uste dute, urten poderioz garatu dugula nola baiteko habilidade bat, edo, habilidade bat, zalantzan jartzeko hainbat gauza, ez? Orduan, beste adibide bada, ez? Uko ginorkeztu pentsatzen, gaur egun ustelkeriaren kontra
lan egiten duenik beste interes batzuk ditu. Ez dakit ere, akaso alderaketarik egin daiteken, baina Santos Zerdan edo Koldo auziaren bueltan ikerketa batzordeak piztu dira, xetasunak dakizkigu, txosten hoien bitartez, edonolako xetasunak, baina ez da hori gertatzen Monteororen bulegoaren kasuarekin? Bai, eta horrek erakusten du nolako bi norabideko ekintzak dauden, ez? Auzi guzti honetan oso adibide garbia da. Batzuentzat balio duena, beste batzuentzat ez du balio, ez? Azkenikan, aipatuko dugu baita ere Euskal selekzioa, honen bueltako aldarrikapena eraman zenuen kongresura. Zer egin dezak Espainiar gobernuak esparru honetan? Bueno, guk aste honetan justu eskatu diogu Pedro Sánchezi galdera luzatu genion. Ia zer egiteko prest dagoen, ez? Egin behar duena da aitormena eta Euskal selekzioak esparru guztietan, modalitate guztietan, gauzatzea eta posible izatea, ez? Herri bat gara, herri bezala aurkeztu nahi dugu gure burua munduaren aurrean, eta horrek ere kirol esparrua ere bere baitan hartzen du, ez? Azken finean da, lehen komentatu du nazioanistasunaren gako hori, nazioanistasuna, realitate bat izan behar du, ezin daiteke era simbolikoan geratu, eta hori da, eskatu geniona, pausoak ematea, bide horretan. Erantzun zen, aldezakena egiten duela edo eta badagoela dagoeneko pilota eta surf selekzioa, asetu ditu zinen erantzun horrekin? Ez, eta horrelaxe esan nion, espero nuen erantzuna bazela, neurri batean ez desiatzen duguna, eta bai, kirol legeak ekarrizun horrelako aurrerapen bat, baina etzan nahikoa, eta garrantzitsua zen, baina etzan nahikoa. Orduan, nahiko mugatua da, ez? Bakarrikan pelotari eragiten dio, beste hainbat gaietan gure Euskaldun bezala jokatu nahi dugu partida hau munduaren aurrean. Aipatu ditugu elkarrizketa honetan, Espainiar gaurkotasunaren harimutur asko, hauetan sakonduz gero, beti joko genuke segurazki lehen aipatzen genuen 78. Erregimen, Deep State delako hori, edo, halako testu inguru batean lan egiteak frustrazioa eragiten du? Pentsatu daiteken zerbait da, ez? Baina nik uste egiten dugun lanarekin eta herri honek aurrera daraman lan honekin aurrera pauso asko ematen ari garela urte hauetan eta horrek nolabaiteko lasaitasuna ematen dizu, ez? Gehiago behar dugula, noski baiez horretarako gaude, gehiago lortzeko, ez? Baina, eta ari horretatik jarraituko dugu aurrerantzean ere. Orduan, frustraziorik ez, ze bai, lan asko dago egiteko, baina asko da ere lortu duguna. Guztia bakin gelditzen gara, Mertxe Aizpurua EH Bilduko diputatua Madrileko Kongresuan, eskerrik asko goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Zuei, mila esker. Asteburu honetan kioskoetan gararekin, Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia, Fernando Alonsoren liburua, garak argitaratua. Bizialdi oso bateko memoria politikoak, militantzia, nazioarteko harremanak, jazarpena, espetxea, jarduera instituzionala, negoziazioak, etaren azken agiria. Gaur arte ez ezagunak diren hainbat pasadizo txiki eta gertaera handi. Argazkiekin ilustratua, euskara hutsean. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Asteburu honetan, kioskoetan, gararekin. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean.
Informazioaren aria, naiz irratian. 8 minutu, goizeko 10 izan daitezen, eta aipatuko dugu, apur bat Mertxe Izpuruarekin izan berri dugun elkarrizketa, aipatu dugu, 78. Erregimena badela ere, ari mutur askoren sorburu eta gaurkotasunean dauzkagun eztabaida askoren parte. Zentzu honetan galdetu diogu zuzenean, ea frustrantea izan behar duna lan egitea, galdetuko dizuete honi buruz, ea ze impresio duzuen, ea frustrazio edo ikusten duzuen zentzu honetan, Malen? Bueno, ni gaztean naiz edo gazte heldua hor fase horretan, orduan ez dut nire azalean bizi izan trantsizio hori, ez? Kontakizunak eta bizideten errelato guzti horretatik jasoeten ordan frustrazioa, puntu batean bai, ikusten detelako iraganeko kontu bat izan beharko lukena edo fase hori oraindik bizirik dagoela eta nolabait zipristin oso esanguratsuak uzten dituela. Izan monarkia, izan estatuko aparatuek erregimen frankistatik datozten aparatu horiek jokatzeko dituzten moldeak, bai ikusten direla zantzu batzuk atzerakoiak direnak eta ez diotenak erantzuten egungo modernotasun bati edo gaurkotasun bati. Unai? Nik esango nuke frustrazioa etortzen dela gehiago igual Espainiar progresiatik, ezta? Alegia gehien espero duzunean zehozer etortzea haien partetik, etortzen ez denean hor sentitu zaitezkela frustratuta, ze egia esan Espainiar eskuinatik, hori ez da frustrazioa, ezta? Ze badakigu frankismotik datorren ideologia nolabait zeharka ala zuzenean babesten dutela, Alderdi Popularra esate baterako Frankoren ministro batek sortu zuen, eta zentzu horretan nik uste hortik ez da torrela inolako frustraziorik. Erregeak egiten dituen gauzak ere, berdin zaize borboia izan, nik uste hortik ere frustraziorik ez da torrela, erregea pasa izan zen egun batetik bestera, frankista izatetik, demokrata izatera, berdina gertatzen da erakunde judizialekin, top Tribunal de Orden Publiko pasatzen egun batetik bestera, deitzera Audientzia Nazionala, eta zentzu horretatik hortik datozen erabakiak eta nik uste ez direla frustranteak. Ematen digute hazikatea, bultzada, lanean egiten jarraitzeko, gure autodeterminazioa, gure eskubide nazional eta sozialak aldarrikatzeko. Horre, besteak beste, aipatu du Mertxe Izpuruak 2026. Urteko aurrekontuak, esan du ikusten da, aurrekontuak, horretara bideratzen omen dagoela gobernua, gaurkotasunean ere horixe bera ikusten dugu. Ikusi beharko da, zer gertatzen den, baino norre aipatzen genuen, Juntxen jarrera nolako den, zuzenketen baitako hildoa hartu du, eta jakine dugu, zuen ikuspuntutik egoera honek ze punturainoko bideragarritasuna duen. Ez du ematen aurrekontuak aurrera aterako direnik, Juntzi ez baldin bazaio, ez dakit, alako zehozer oso jugosoa trukean ematen, eta oaintxe bertan ez dirudi hori gerta daitekenik. Ze esango nuke, eskatzen dituzten gauzak ez doazela inbeste igual kontu materialetan oaintxe bertan, baizik eta beste zenbait hildoetatik. Eta zentzu horretan nahiko zaila dagoela esango nuke. Komplikatua ikusten dut, eta are gehiago ez egonkortasun egoera batera egiten du, eskuina arrotzeko aukera ere nolabait pizten da, ez egonkortasun honen aurrean bereiek alternatiba bezala aurkezteko aukera ematen duelako, eta hori terriblea da, eskuina alternatiba bezala aurkezte hori. Eta, ikusiko da, zer ematen duen, negoziaketek ze fruitu dituzten, eta norako kontzesioak egiten dituzten, Juntxen eskaera hoiei edo bestelakoi.
Eta bukatzeko, monarkia aipatuko dugu, gaurkoan Mertxe Izpura hemen izan dugulako, ez Sofia, Leonor, Letizia eta Feliperekin, gaurkoan kongresuan ekitaldia izango dutela, eta horre eztabaida ere badago monarkiaren etorkizunaz, baina hor bada ere, Espainiar Errepublikartasuna batzuetan ere, ez dakit, nik sentitzen dut batzuetan utxunea badagoela, eta ez dakit, ez duela hautsa altxatzen. Bai, lehen ez dakit Mertxek edo zuk aipatu duzun, suposatzen dela errepublikarrak diren alderdi batzuk, praktikan ez dutela oso errepublikar jarrera edo ez dute erakusten posizio hori, eta nire hori oso kezkagarria iruditzen zait, azken finean, balio horiek dituzun heinean, hoien mesedetan jardun behar dezu, kontraboterean egon edo botere posizio batean orduan. Nolabait, pixkat, ez dut esango gezurtatzen duela, baina pixkat zalantzan jartzen du orain arte, esaterako PSOEk berak, zabaldu duen diskurtso hori, eta guztiz arkaikoa eta familia real, hori zer da gaurko munduari gure ingurura begiratuta, eta gero lotxagarriena egiten zait, errege familia euskal lurraldeetako batera etortzen denean, ere badagoela jendea beraien txalotzera joaten dena, eta ez dira asko izaten, baina oso kutsu arraroa da, eta giro pixkat arkaikoa sortzen du. Unai, zurekin amaituko dugu. Gero ikaragarria da gogoratzean dagoen Felipe Hiritar horren aita, ez da? Nik uste Abu Dhabi niez eginda dagoela, hain zuzen ere dirua izkutatzeagatik, komisioa kobratzeagatik eta iruzur fiskalagatik, eta hala ere, etzaio epaitu, ez da? Nik uste nahiko ikaragarria dela, eta abagune hori ez bada aprobetxatu Espainiar eskerretik monarkiari eraso egiteko, errepublikarrak baldin badira, nik uste zalantza gutxi gelditzen direla Espainiar eskerra eskuina bezain monarkikoa dela, antes roja kerrota esaten zen, eta nik uste Espainiar monarkia dala horren simbolorik gorena, eta nik uste frankismo soziologikoaren ikurrik igorena, eta oso zaila ikusten da horrekin bukatzea. Mentxan utziko dugu, gure ostiraleko analisi maila hau, Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoño. Mila esker, goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko. Bai, jo. Goizeko 10 dira, Bilbao Arena musikaz, kultur sortzailez eta euskaltzaletasunez beteko da abenduaren 27an Euskalgintzaren Kontseiluak antolaturiko ekitaldian, eta goizonetan jakinarazi dute hauen parte hartzaile nagusiak zeintzuk izango diren. Iraia Kamra, egunon? Egunon Pei eta egunon entzulea, Kontseiluaren arabera hamarkadetan euskararen taupada izan diren kantuak entzunal izango dira. Euskararen soinu banda osatuko dute Euskal Herriko eta belaunaldi ezberdinetako 9 musikariek. Izen handiko artistak igoko dira holtzara, Gorka Urbizu, Anari, Gontzal Mendibil, Amets Aranguren, Joseba Tapia, Maia Iribarne, Beniz, Miren Narbaiza eta Flako Fonki. Musikariez gain hainbat aktore eta sortzaile ere arituko dira, Ramon Agirre, Itziar Ituño, Miren Gaztañaga eta Edurne Azkarate. Bertsolarien artean Sustrai Kolina eta Ane Labaka izango dira. Sarrera 10 euroko ekarpenaren truke lor daitezke Pizkundea webgunean, dirua osorik bideratuko da artistak ordaintzera eta ekitaldiaren gastuak estaltzera. Bestalde, Estatu Batuetako kostalde zaindegiak abenduaren 15etik aurrera indarrean sartuko den politika berri baten bidez, ez du esbastika gorrotoaren simbolo gisa katalogatuko. Ermendik aurrera, zatikatzailea izan daiteken simbolo gisa sailkatuko dute. The Washington Post egunkarea jakinarazi duenez, araudi berriak soka korapilodunen eta bandera konfederatuaren kategoria ere malgutuko du. Hala ere, bandera konfederatua erakuste oraindik ere debekatua egongo da. Kostalde zaindegiaren buruak, Kevin Lundai almiranteak, mezu elektroniko bat bidali die kide guztiei non azaldu
saltzen duen hainbat simbolo debekutzat jotzen direla, baina politika berriek salbuespenetarako ateak zabal ikusten dute, eta zenbait kasutan simboloak erakutxiarren ez lirateke zertan berehala kendu beharko. Zatikatzailetat jo daitezken simboloen artean daude sogak, esbastikak eta gorroto taldeek erabiltzen dituzten bandera edo ikurrak. Talde horiek oroar supremazia, arrazakeria, intolerantzia religiosoa edo antzeko diskriminazioak sustatzen dituzte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikotik aipatzeko kontu bat, goizeko lehen orduetan istripua izan da AP8an, Mendaron Irungo norantzan, kami bat gurutzaturik gelditu delako. Istripua amaitu da, baina autopilaketak bertan jarraitzen duten ez eta gutxituz doan. Hala ere kontuz puntu horietan eta orokorrean kontuz errepideetan. Hau entzunda eguralderen xetasun guztiekin joango gara Iker Ibarluzaren eskutik. Negu bete-beteko eguraldia nagusituko zaigu ostiral honetan. Goizean goizetik hasita zaparradak nagusi izango dira lurralde osoan, hala ere zaparrada hauek ugari hauak eta mardula hauak izango dira lurraldearen mendebaldean, bereziki Gipuzkoan, baina gehien bat Gipuzkoan mendebaldean, Bizkaian eta Araban, Nafarroa ipar partean, iparralden, Nafarroa erdialdera zaparradatxo batzuk pasako dira, baina ahulago eta tartekatuago botako du, aldiz Araba eta Nafarroa hegoaldean apenas bustiko duen. Arratsalde partean lasaialdi bat hartuko du guraldia, kateruneak luzeagoak izango dira eta giro lasaiagoa izango da, azken orduetan berriro ere zaparradak ugarituko dira Kantauriar isurialdean. Haizeak goizean alakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek eta maksimoek behera ingo dute eta beretan giro hotza izango da, minimoak 3-0petik eta 5 gradu bitartean errendituko dira. Beraz, batez ere ego isurialdean eta altu xamarradoen lekuetan benetan giro hotza izango da. Eta maksimoak ere benetan hotzak, Kantauriar isurialdean 3 eta 8 gradu bitartean errendituko dira. Eta ego isurialdean 1 eta 6 gradu bitartean, temperatura hotzenak noski Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Eta altuenak kostaldean, eta elur maila ere goizean goiz bereziki oso maila baixuetan ibiliko da, lurraldearen ekialdean, Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa iparpartean eta iparralden. 300 metroren bueltan kokatuko da, puntualki berago botatza baztertu gabe, aldiz Bizkaian eta Araban 500 metroren bueltan kokatuko da, hori bai arratsaldean, elur maila gora egingo du eta botatzen duena 8 metrotik gora izango da, elurretan. Guzti hauekin, gelditzen gara, eskerrik asko Iraia. Gero arte. Eta joan aurretik, agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak Inigo Asunzio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Pegi. Beno ba, ostirala aldu da, bazen garaia, nolako kontuak aipatuko dituzue? Bueno, gu pozik gaude hemen elurrari duelako eta estudiotik ikusten dugulako elurra, eta ja horrekin pozik gaude. Ara. Irratsaioa badakigu ondo aterako dela, ze oso pozik gaude. Bueno, bota beharko duzue kablea, elurretara, eta kaletik egin. Akaso bai. Baina tira, gaurko saioa ere prestatu dugu eta arte eszenikoen giroan ariko gara, oinkari dantza taldeak urte hurrena du eta bere kide eta urtetan kide izandako eneko arteagarekin hartuko dugu kafea, ekitaldiek eta nolabait ospakizun hauek nolakoak egingo dituzten jakiteko. Gerora gurean izango dugu Aritz Bieites berak eman dio irudia kontua eta zikina izeneko novela grafikoari. Iztu eta Azurmenditarrak izan dira nolabait bere testuaren egileek, baina lan mardula egin du, horrelako novela, beraiek Euskal Pop Noa deitu diote, novela historikoa, krimen baten giroan kokatzen dena, Euskal Herriko baserri giroan, eta tira, hainbat salto temporal egiten dituena. Oso lan ederra, eta bisualki ere oso landutakoa, eta berarekin ariko gara, eta gurekin izango dugu ere, Aiora Mujika, barkatu esenik, BTS fenomeno ego korearraren inguruan aritzeko, eta hortik abiatuta jarraituko dugu Koreako kulturan murgiltzen. Oiana Maritorenak genbek ere ekarriko digu, arte eszenikoen agenda astebururako, eta egia esan, giroa dagoen bezalaxe, antzokietan baino beto leku gutxietan egongo gara. Bai, hala da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu ondo segi. Asteburuan, aio! Naiz irratia.